Arratsaldeon Jaun Andreok ongi etorri hortxe duzue atzo Lodosan itzuliko bigarren etapak utzi zuen sailkapena kale biguan. Sprinter handia nagusi, esprinak erabaki baitzuen atzo Lodosako etapa, sailkapen nagusian etzen aldaketarik izan, eta ezertan xarotik izan behar dugu atzo Lodosan. Besoak jaso zituen australiarrak utzi gindule itzulia, gaur ez da abiatu. Lodosako etaparen ondoren itzuliak behasainen du hurrengo geltokia. Behasainen, orain 12 urte izan ginen azkeneko zitzuliarekin eta badirudi beste urtaro bat izan zela gura. Ze gaurko giroarekin alderatuta orduko arkeztu ze ikusiri. Elurra, hotza izan zen, gaur justu kontrakoa dugu. Atzo bezala, gaur ere udagiroa daukagu, 3. etapa honetarako eta 3. etapa Gipuzkoan dugu, hasi eta bukatu Gipuzkoan, itsasertzetik abiatu da etapa, Zarauztik eta esan bezala 175 kilometro gora beratxo egin ondoren, hemen izango du helmuga, hemen ikusiko dugu ze uzten duen ibilbide gora beratxo zail eta bihurri ona, Xabier Usabiak, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, Fermin. Badakit irrika bereziarekin zaudela gaurko etapa honek ze eman dezaken ikusteko irrikarekin, badakigo aparteko alderik eta espero utziko sailkapen nagusian, baina oso etapa jostaria denez, ikuskizuna esan liteke bermatua daukagula gaur. Etapa garrantzitsua da, erabakigarria segurazki ez da izango, eta alde handirik ere ez, uste du favorito gehientsunak elkarren inguruan ibiliko direla, eta iruditzen zait garrantzitsuagoa izan daitekela etapa garaipenaren fokoa. Eta bestalde ikusiko dugu, ea ze talde eta ze txirrindulari dauden lasterketa mugitzeko, lasterketa hausteko intentzioarekin, eta bestalde zein taldek duen lasterketa alduen gehiena lotzeko asmoa. Xabier Usabiagaz gainera, hemen ezkerraldean, ziklista hori bat dut, orain dela gutxi arte bizikletan ibili dena, Gorka Izagirre, etxe inguruan, Gipuzkoara Ormaiztegiko semea. Zegi Zalarru, Gorka? Arratsaldeon. Ondo biziak gara, ondo? Ondo, bai. Asmatzen ari zara, bizikletatik jaitsita asmatzen ari zara, bizimodu berrian. Bai, hain ez bai. Eta, ziklismoarekin jarraitzen duzu? Bestera batera, baina jarraitzen duzu? Bueno, pixka. Orain arteko lagun horiek zertan dabiltzan? Bai, hori bai, hainbesteainoko bai. Bueno, gaur etxeko etapa, polita, oso polita. Etxekoa bai, gorra, eta, bueno, ikusi dugu ez, ze hasiera damarren lasterketak eta, bueno, beruare bastantekoa daukeu. Eta ikusi markoa bai, bukaerako gaintza eta lazkaumendik zer dakarren. Bero handia daukago, 25 graduko temperatura esan dugu. Eta hemen, izango zinen seguruenik 2013an, ze izan zen ura, 75 lagun erretiratu ziren egun hartan, Gorka hemen. Irteera ere antzekoan ikusten gaur bezala oso azkar irten ginen, holaxe izan zen, eta bueno, ura ja izeneko etapa izan zen edizio hartan, baina bueno, gaur oso azkar hasi dela ikusi dugu eta aberrero. Oso azkar eta zuzenekora egin behar dugu, zu ikaragarri izan da aurreneko kilometroetan, iesaldi harrapatzeko ahaleginan jende asko mugitu da, ari da mugitzen Bruno Armirel, baina ez de Bigorreko Frantziarra dugu, Pirineoetako gizona, hemen lasterketa buruan, baina uste dut izango dituela laguntzaileak laster. Inigo Lasa, errepidean, motorrean, zer diozu Inigo, haze etapa hasiera, Bai, etapa hasiera bizi-bizia izan da, asko mugitu dira, iesali saiakera asko egon dira, eta une batean Alkiza jaitsi eta Anoetatik Tolosarako bidean tropela hautsi eginda erabat hautsi da 4 zatitan, eta aurreneko taldetxoan ikusi ditugu Marc Suler, Rubie Adria eta Sepp Kuss bezalako txirrindulariak, eta orain Santagede gotzen ari gera, eta asko tropeletik atzera gelditzen ari dira, joa ikaragarria delako gaurkoa. Jo, ikaragarria hasieratik gainera. Eta horretan segitzen du etapak, hautsi ezin da segitzen dute, Santagedan gora, etapako horreneko mendatea mehaga izan dute, urrenan datzarrate, gero Alkiza, eta orain Santageda, eta gogoratu azken kilometroetan, azken 100 kilometroetan gaintza zaldibitik gora igo behar dute, alderdirik gogorrenetik eta etapa amaitzeko Lazkaumendi, eta Lazkaumendi ere zaldibitik gora. Igoko dute hemen Behasainen helmugartu aurretik. Oso etapa bihurria gora beratxoa daukagu, oso etapa esan duguna jostaria, ikusgarria iruditzen zaigu izango dela gaurko etapa hau. 175 kilometroko ibilbidea, hasta erakutsiko dizu profila, aurrez ordea, hemen orain urrena Behasainen etapa izan zeneko irudiak dauzkagu, eta Omar Fraile duzu hor,
kajarrurarekin zen, urte hartan Omar Fraile eta Ahmet Txurruka protagonista izan ziren, ia egunero ibili baitziren lasterketa buruan 2013ko Euskal Herriko itzulian, eta giro izan zen beldurgarria, oso giro gaiztoa. Richie Portek irabazi zuen etapa, azken unean egindako mugimendu bati esker lortu zuen australiarrak eskairekin. Behar zeinen muga bakarrik harrapatzea, arte txikiarekin ailegatu ziren, gero biharamunean hemen behar zeinen erlojupekoa izan zuten, bakarkako erlojupekoa, eta erlojupeko hori Toni Martinek irabazi zuen. Toni Martin erlojupekoan garaile eta sailkapen nagusian Nairo Quintana Kolonbiarra izan zen maillot horiaren jabe. Esan bezala, 2013ko kontuak dira eta izan zen eguraldiaren ondorioz, esan dakoa, hemen behar zengo helmuga honetan, 75 lagunek utzi egin zuten lasterketa. Itzulia 72 amaitu zuten urte hartan. 2013an, Nairo Quintanaren urtean. Goizean Porte, arratsaldean Toni Martin etapa garaile eta txapela buruan eta maillot horia Nairo Quintanarentzat. Eta gaur ia bestera bateko etapa dago jokoan, 3. etapa da, eta aurtengo ekitaldiko aurrengo etapa bihurrian, nolabait esatearren. Atzo etzen aparteko ezer gertatu Lodosara bidean, eta palasei xamarra egin izan zuen pelotoiak, hortxe duzue. Gaurko ibilbideak Gipuzkoan barrena, itxasertzetik barrualdera, Goierrin izango du helmuga, Beasainen izango du helmuga, Gipuzkoako etapa honek 165 kilometro eta 165 kilometro egiteko 165 laguneko pelotoia. Ibilbide gora beratxua, 7 mendate aurreneko agatzean utzita, orain Santage da, eta esan dakoa, azkeneko 100 kilometro horietan daude. Etapako mendate bereziak Gaintza eta Lazkaumendi, eta biak alderdirik gogorrenetik. Xabier Usabiagari emango diogu hitza. Xabier, iesaldi egin ezin da segitzen dute Armirel buruan, tarte handirik gabe, alegia, oraindik ere erritmo bizi-bizian jarraitu beharko dute. Iesaldia, fundamentuzko iesaldia antolatuko baldin badute, eta iruditzen za, eta alako batean pelotoiak hankaltzea beharko duela, etapa guztia ezin izango dutela horrela egin adarrak hautsi beharrean. Ibilbide gogorra baitago, baina Xabier Usabiagak etapa honi buruz prestatu digun bideoa erakutsiko dizugu aurrena. Xehetasun teknikoak biltzen dituen bideoa aurkeztuko digu Xabier Usabiagak. Lehendabiziko mendate serio eta erabakigarriak 3. etapan ailegatuko dira. Zaldibian garrantzitsuenak. Aurrena Gaintza igo beharko dute. 2 kilometro pasatzeko mendatea da. Gogorra, bataz besteko penditza, 12tik gorakoa da. Baina artean helmugarako 36 kilometro inguru faltako direnez, seguraski erabakigarriagoa izango da Lazkaumendiko igoera. Lazkaumendik 2 arazo ditu. Sarrera eta gogortasuna. Zaldibiarrira ailegatu bezain pronto errepidea estutu egingo da. Eta areta gehiago estutuko da zubia zeharkatzeko garaian. Elkarren ondoan oso txirrendulari gutxik abituko dira. Eta behin zubia zeharkatu bezain pronto, sekulako aldapariekin beharko diote. Penditzak handiak dira, 17 eta 20koak ere gainditu beharko dituzte. Zati gogor hori igotzeko gainera seguraski nahikoa izango dira 4 minutu eta erdi edo. Beraz ez dago ia betarik atzetik aurrera postu asko aurreratu alizateko. Kontutan hartuta Lazkaumendi gainetik Beasainera 6 kilometro eskas faltako direla, Zaldibiko zubian gaizki kokatuta dagoen txirrendulariak eta igoerako lehendabiziko zatian esfortzu labur, baina esplosiboa egiteko gaitasunik ez duenak, nekez lortuko du etapa honetan protagonista izatea. Horixe da, gaurko etapa honetan azken kilometroetan topatuko dutena eta Xabier gaipatu duena kokapena. Gaur kokapenak aparteko garrantzi izango baitu, indarra beharko da gero aldapaura irauteko, baina aldapaura sartzeko kokapen horrek bere garrantzia izango du gaur. Abiatu horretik, egunero itzegina izaten dugu ziklistekin, gaur Gipuzkoarrak aukeratu ditugu etxeinguruan ibiliko diren Xabier Isasa, atzo iesaldian ibili zen Urretxuarra eta beste ezkiotarra. Alex Aramuru, ze aipatu diguten. Dana ezagutzen dugu goiti bera,
Oso etapa gogorra da, motxa baino oso gogorra, eta, bueno, zer esan aukiko du. Gaintza pixka tondikan elmugatik nik uste urrutegi daola, eta gero dena berriz juntauko ala, eta azkenen Lazka omendin hor aurren sartzea izango etapan klabea. Eta hortxe argazkia. Zarauztik, ekin baitiote etapari esan dizuegu, eta lainoa, hemen ez bezala. Kostaldean, itxasertzean, ez da garbi-garbi izan zerua. Etapari ekin diotenean aldiz, gu urdurako hemen ginen, eta hemen bestera bateko giroa genuen eta dugu. Oraindik ere hemen erabat argi dago, ez da arratsalderako hemen ere lainoak izan litezken aipatu duten lainoak eta haizea aldaketa ere bai. Ego haizea daukagu oraindik ere, baina iparra sartuko ote den kontuak entzun ditugu arratsalderako. Zuzeneko irudietara joan aurretik, parte labur bat egingo dugu eta ia buru belarri sartuko gara. Zarauztik Beasaina bidean jokoan den itzuliko 3. etapa honetan. Zerketa buruan, hortxe ari gara ikusten Santa Agedan gora Pirinioetakoa, baina ez de Bigorreko ziklista Bruno Armirel, Frantziako erlojupeko txapelduna. Xabier Usabiaga esaten ari nintzen lehen, garesti dagoela iesaldia, pelotoia galako batean hankaltza beharko duela, etapa guztia ezin izango dute, adarrak hautsi beharren egin, ia, zein lortzen duten, hain garesti dagoen iesaldian gaur lekutxo bat egitea. Diferentzia txikia da, minutu eta 10 segunduko tartea baino ez dauka Bruno Armirelek, eta mandubia pasa eta gero behar bada alako atxeden alditxo bat izan daiteke, azken kilometroetan sartu bitartean hor kilometro batzu behintzat zelaian izango dituzte, eta kaso horretor daiteke, baina diferentzia txikia izan da, kontua da pelotoian ere jende askok ikusiko duela garaipenerako eta lasterketaren jokuan sartzeko aukera, eta horregatik ez dakit banik gaur pake handirik izango denik. Armirelen iesaldi hau segurazki badakit nondik etor daiteken, izan ere berak Lekip egunkarian gaur esan du, berak erlojupekoa uste baino askoz ere kaskarrako egin zuen, kontutan hartu behar da, bere espezialitatea erlojupekoa dela, Frantziako txapelduna da gaur egun, eta ez zagoela bat ere gustora egindako erlojupekoarekin. Beraz horregatik bere buruari akulua sartu dio, eta gaur iesaldia sortzeko agindua zuzendariak edo berak bere buruari eman da eta protagonista bilakatu da. Eta atzean ikusten ari gara, UAE taldeak hartu duela erantzukizuna, eta UAE taldeak modu honetan jarraitzen duen bitartean, zaila izango da Bruno Armirelentzat eta beste edozeinentzat ere gaur diferentziarik egitea. Diferentzia zertxo bat gainera laburtu eginda mandubi igotzen ari diren bitartean, minutu eta segundu batekoa da, beraz UAEk garbi dago gaurko honetan behintzat, ez dakit iesaldirako eta gogorek izango duen, baina lasterketa gogortzeko erabaki irmo hartu duela behintzat. Hortxe, berriz ere, profila, da 56 kilometro terdiko etapa, ibilbide gora beratxoa, Gorka Izagirre gonbidatu gaur hemen gurekin, Gorka Izagirre iaz arte, horri izan da, errepidean, pelotoi horretan, ibili izan da, itzulia askotan egindako gizona da, Gorka Izagirre bera ere, itzulian iesaldi asko harrapatutakoa, eta hasteko, Gorka, okerezpanez, zure debut urtean, itzulian, aurreneko etapan, ibili zinen aldeginda, eta honen hasi eta maitu zen etapartan, eta okerezpanez, hanpo taldeko mailotarekin zinen orduan. Hori da, bai, han izan ginen. Bai, hanporentzate, bueno, itzulia lasterketa World Tour mailako lehenengoa zan, eta bueno, egia esan Oskar Guerrero genduen zuzendari bezala, eta berak aukera eman zidan, bertan parte hartzeko, goierritarrak baginen bertan, Mikel Gaztainaga, Aitor Perez eta Dioni Galparsoro, talde, bueno, politia genduken, etxekoa, hemen ginenen, eta bueno, bai, iesaldi hartu nuen, eta, bueno, podiumea igotzea ere lortu nuen, bai. Laster jarretuko dugu iesaldi horrekin Gorka aurrez lehiaketaren berri eman behar dizugu, hemen Bruno Armirel, Santa Agedan gora doan bitartean, bigarren mailako mendatea da, honen bestez mandiko sailkapenerako 6 puntu izango dira hemen aurrenekoarentzat, Gaintza eta Lazkondi ez dira, bigarren mailako mendatea da hau, Gaintza eta Lazkondi, iguerako horrek izan arrean, hirugarren mailako mendateak dira, luzeragatik. Hau ja, luzexeagoa da. Honek jetxiera ere luzexamarra dauka, jetxiera bihurria. Esan dakoa, lehiaketaren berri eman behar dizuegu.
Atzo egin genizuen galderak erantzuna kuantan Herman zuen. Alegia, iaz Nafarroko etapa zeinek irabazi zuen, galdetu genizuen, eta Nafar batek, sakanako batek, eramango du saria. Jose Miguel Gartziandia Goñik eramango du etxe ondoren jantzimentua, eta bide batez egin dezadan, gaurko etapako galdera, gaurko etapako galderak. 2013an izan zen itzuli amaieran, nork irabazi zuen, hemen Beasainen jokoan izan zen erlojupekoa. Eta hor dira aukerak. Alex Aramburu, Toni Martin, edo eta Richie Portek. Zein izan zen erlojupekoa irabazi zuena, hor aukera hori. Ba hortxe, utzi zuen erantzuna, gaur uste dut erretzamar daukazuela. Lehiaketan erantzun eta zauzketan sartzeko bide hori egitea. Bruno Armirel ia gainean da. Bruno Armirel iesaldietan zaildutako mutila da. Eta tartea 51 segundo. Ez da tartea honen bestez gorka. Ez da, ez, eta UAEren jarrera, bueno, kontuan hartzekoa da. Ikusi besterik ez dago, tropela nola di joan, luze bida peio, hemen sufritzen, atzo erosketa... Hau ja, kezkatzekoa da. Seinale txarra. Hau kezkatzekoa da. Hau Seinale txarra. kezkatzekoa da. Eta harrigarria da, Fermin, lehen une batean Bahrein taldea bera ikusi baitugu lanean tiraka. Beraz, seguraski kukuak onker jodie, pentsatuko zuten atzoko eroritik errekuperatuta zegoela, baina zartaria sutan jarritakoan ikusi da, Pello erregin dela hor. Ba, Pello ez dago, atzo erori eta kolpetxarra hartuta da. Berak aipatu izan digunez ustez inolako ondoriorik gabeko eroriko izan zuen, baina ikusten ari gara ondorioak hor biztaratu direla. Bateko Pello, sailkapen nagusirako hautagaietako bat, eta besteko, Jon Izagirre, gorka, naia zer moduz modatzen den, larun batean kankateko ondixamar hartu zuen, Lizarran Indurain sarian, ze aipatu dizu? Bueno, hor dabil, bueno, ez dabil bere honenen, bueno, saietxean golpea handi hartu zuen, ospitalean izan zen igandean, erradiografia batzuk eginez, da, bueno, ez zitzaion ezer fisurarik eta usturarik azaldu, baina, bueno, nahiko minakin dabil, mukiak entzekoan, eta arnasa sakon hartzekoan ere molestiak hor dauzka, minez, eta, bueno, ikusiko du. Laguntxarra doka beraz, egun hauetan hemen errepidean sufritzeko. Ez da egokia, ez da egokia. Ba, Pello Bilbao, kezkatzeko moduan ari da hor, Santagedan gora sufritzen. Zona nagusitik kanpora. Ez esan genezake, gaurko etapak erakutsi diguna, eta orain Gorka Izagirre kontatu digunarekin, halako urrotz pitxarkada bat hartu dugula. Itxaropen handiak genituen bi txirrendularioekin, lehen ere handiak egindakoak dira, eta esaten aritu gara, erlojupekoan atzerapena izan zuten arren, ez zeudela lasteketatik kanpo, jokoan jarraitzen zutela, eta jaitsirak eta ondo ezagutzak ere beraian alde joka zezakela, baina ikusi egin beharko da euren gorputzek nola erantzuten dute. Eta UAE berakoan ere ematen, UAE geztutu egin nahi du, luzatu egin nahi du, gogortu egin nahi du lasterketa hau jetxiera arriskutsua dela esan dugu, luzea eta min egiteko moduko jetxiera. Eta Nuarben bertan ere ezkerreta hartuko dute, eta... Eta mandu birako bidean gorantza. Urtegira ailegatu bitarteko aldapatxoa, bai. Aldapatxoa jakinan egongo dira, eta min ikusten da, min egin nahi dutela. Eguraldia beroa dute, eta bueno, hemen ikusten da atzetik Pello ez, sufritzen, goiti berakoan ikuste saiatuko dela, sartzen. Ja sartzen den, baina hemen geratu baldin bada, etapa maieran izango den su horretan, uste dut, kiskaliko dela gaur, Pello zoritxarrez. Pelloren atzerapena minutu eta 10 segunduko. Beraz, ja, 30 segunduko atzerapena pelotoiarekiko. Goitik behera, bizi-bizi. Ikusi beharko da, Pellok badaki bere burua ondo kontrolatzen, behar bada momentu txarba pasatu du, Santagedako, egia esan behar da, Santagedako zati hori oso dela gogorra, 10% penditzak ere baditu, eta behar bada, bueno, momentu larritxoren bat ikusi du, eta pixka bat berak ere hanka altxatu du ez, ikusiz, bueno, aurrera xaro geratuko dela tropela,
aurrerago ikusiko duzte, baina, bueno, momentuz hor da. Pellorentzat albisteri txarrena izan daiteke alde batetik bere sensazioa eta gero beste alde badiru diela UAEk ja lasterketak gogortu egin nahi duela eta zezenari adarretatik heldu eta ez duela inolako txantxari nahi. Ez dut uste UAEren kezka Bruno Armirelen iesaldia denik, sailkapen nagusirako ez dauka inolako kezkarik ere, baina lasterketak gogortu egin nahi dute. Ikusi baitute ordura arte lasterketa erabat eroa izan dela eta lasterketa ero utzi ezkero, erabat anarkikoa izan ezkero, berarentzat kaltegarri izan daiteken iesaldiren bat sartu daiteke, Almeidaren kontrario zuzenen bat iesaldi horretan sartu daiteke eta uste dut horregatik oso tresna eraginkorra hartu dutela. Lasterketa gogortu eta erritmoa bizitu, inork ies egin ez dezan. Hori behar baitu. Joao Almeida, Portugaldarrak, UAEko taldeburuak eta horretan du taldea. Ja, behizamatik noar bera bidean. Bueno, UAEk ere badu, beste euskaldun bat, Igor Arrieta, hemen errepide hauetan nerekin oso sarri entrenatzen ibilitakoa, oso ondo ezagutzen ditu, bai hemen Santagedako aldapa, Mandubi eta Lazkao mendi eta abar, eta, bueno, berai hor daukate taldean sartuta, eta bueno, hori ere beraientzat beti da lagungarri. Ikusten da, bueno, nik bera lanean, bai, bera buruan, bai. Zertxo bai kendu dio lan ikusten. Bai, zerbait gerturatu da. Pello aldapa bera ondo moldatzen da, oso ondo ere. Pellok ere ondo ezagutzen ditu inguru hauek. Horregatik geneukan itxaropena, goitiperakoan azken kilometroetan izaten den lehia horretan Pellok zeresena izan zezakela. Kiukarti orain erreleboa maten. Bai, Santagedak badu, mendate erdian lasaigune bat ez, uste ikusten da, ordua zela guantxe, momentu puntu horretan. Eman beharrekoa eta erreleboak ere eskartzen diren tartea. Eta azken zatian. Eta Armirelek hemen segitzen du, buruan bakarrik eta jada kilometro batzuk badara matza, bakarrik. Bruno Armirelek gertu izan du talde bat baino gehiago. Izan dira Armirelen atzetik abiatuta, baina inork ez du lortu. Bat egiterik eta mendate honetan ere bakarrik pasata, ia mendiko saikapeneako puntu politak biltzen ari da gaur. Bruno Armirel lanak izango ditu honen bestez Diego Uriartek etapa amaieran mendiko mailotari eusteko. Dekatlonek atzo Lodosako helmugan Tronchon izan zuen esprinean, 3. postuan sartu zen Tronchon. Dekatlonek atzo Peideloaren etapa irabazi zuen San Benetekin. Dekatlon gaur itzuliko etaponetan iesaldian da, bakarrik, gure gonbidatua zenbatetan ikusi dugun, une honetan Armirel ikusten ari garen bezala, iesaldietan pelotoiari aurre hartuta. Urte sasoi honetan, gainera esango nuke neurri handi batean, bai Lies Baston Liesen, bai Flash Balonen eta horrelako proba gogorretan, ardenetan, txirrendulari hau eguneko iesaldian sartuta ibili izan da, eta gero nola ez baita Frantziako turrean ere askotan sartu izan da iesaldietan, eta txirrendulari zaildua, eskarmentu handikoa, bere indarguneak eta gabeziak ere ondo ezagutzen dituena eta gorputzari zuku ateratzen maixua dela esan genezake, iesaldietan behintzat Bruno Armirel. Honen berri izango duzuzuk, Gorka? Honekin topo ingo zenuen, iesaldiren batean? Bai, noski, bai. Bai, gizon gogorra, bueno, ikusten da zertan den bere espezialitatea, ez? Bueno, lautadan, erlojupekoak eta bueno, bakardade lan bakarti horietan oso ongi moldatzen da, gaur ez dauka behar badapeak gustatuko litzaioken ibilbidea oso horra topatu du eta hori baino okerrago UAEren jarrera ez diotela uzten bidea egiten eta bueno, behar bada hemendik aterako duen saria gaurko egunetik mendiko sailkapena izango da. Aurten Kataluniako boltan, amaitu berri den boltan, ibili da, gaur bezalaxe, eguneko iesaldi harrapatuta Bruno Armirel taldetxo batean eta iesaldi batez, bi ere harrapatu ditu Kataluniako boltan denera, baita Paris Nizan ere, baina Gorka gaipatu duena hemen talde bat horrela jartzen denean, aurrean iesaldian sartzen denak aukera gutxi izaten du. Bruno Armirel bera uste dut Fermin itzulian bertan ere, urte batzuk badira, baina Daniel Felipe Martinezek irabazi zuen itzulian, 2022an, Zamudion amaitu zen etapan iesaldia handi bat izan zen eta han ere uste dut sartu zela. Beraz, iesaldi askotan izan da, iesaldi askotako tapakia izan da Bruno Armirel. Hor Pello Bilboaren
taldea. Zulua itxe ezin da oraingoz. Bai, atzerapenaren berri ez daukagu, lehen 30 segunduko atzerapenaren eman dute. Bruno Armirel eta Tropelaren tartea 37 segundukoa da. Inguru mari horretan ibil daiteke Pello Bilbaoren atzerapena. Hauen noarben dira, Tropelarekiko. Ezkerretara hartu eta ja Mandubiara bidean. Errepide zabala eta orain gorantza. Urtegia harrapatu bitarte, errepideak gorantza egingo du. Almeida bera buru-buruan. Eta jotzen ari dira, eta jotzeko asmotan dira. Zuzendariarekin zerbait izan du, Del Toro bera orain. Hor bigarren postuan jarrita, beraz hauek Groskarnerrekin eta erritmoa gogortzeko intentzio dute. Beira zezen luzatu eman dute. Bai, aurrera doaz. Hortxe duzue, hemen UAEk duen zazpiko Almeida, Arrieta, Laingen, Del Toro, Groskarner, Magnalti eta Marsuler. Eta Bora orain atzetik erreakzionatzen. Bora taldea kontutan hartu behar da hiru txirrendulari oso postu honetan dauzkala. Lipovitz, Blasov eta Daniel Felipe Martínez. Beraz uste dut, itzuli honetan eta gaurko lagina nahikoa dela ondorioztatzeko lehiarik ez duena bi talde handi horien artekoa izan daitekela. UAE eta Bora. Eta UAE, oraingoz UAEk. Jarri du ditu kartak mahai gainean. UAE jendea probatu egin nahi du. Tropela bera ere nik uste hautsita doa, bai. Hemen beste talde bat ere berako horretan atzeratuta ikusten ari gara. Zati desentetan eta pelotoia aurreko bihurgunen eskutatzen ari da eta pelotoia luze eginda begira ia minutuko atzerapena darama Pello Bilbao kune honetan. Del Toro hemen buruan. Pello Bilbao minutu Blasov erantzuten. Izen handiaka, izen handiak. Eta Sepp Kuss ere aurrera egiten ari zen. 78 helmugarako eta jada hauek eta soa piztu dute ikustea. Lasterketa espero baino biziagoa, Zaldibia jotzen genuen nolabait ere giltzarri, Zaldibiak bai eskuin ezker gaurko norabidean joan da 2 mendate oso gogor dituelako, baina ikusten dugu helmugarako kilometro askoren faltan hasi dela sua. Tropela horretan dauden gizonik indartsuenak hasi dira mugitzen. Ibilbideak ematen du, hortarako, eta UAEk ere taldea deno dakigu ze taldea ekarri duen, eta, hauek eskopeteroa dira, pixka bat ikusten da, taldea, nola gortu duten lasterketa, eta hortan da biltza, eta lotxi gabe gainera, eta, berain apustu egiten ari dira, eta behondeiela. Ikuskizuna bermatzen ari dira. Nik gehiago uste nuen, UAEk behar bada zurtxeago jokatuko zuela, Almeida lider nagusitzat hartuko zutela, baina ikusten ari da, hor maila oso honeko txirrendulariak badituztela eta lasterketa mugituz gogortzeko intentzio dutela. Lasterketa mugituta eta Del Toro eta mugitu direnerako askatasun neurri bat behintzat badutela esan daiteke. Ja, maiotoria zer moduz modatzen den, Maximilian Schachmann zer moduz, errojupekon ustekabeko latza mantzuen, batzuren ustekabeko mantzuen, atzo egoik esan zigun, etzela inbestekoa izan. Schachmannek irabaztea. Ea gaur, zer moduz erantzuten duen ibilbide gora beratxo honetan, Maximilian Schachmann liderrak, hor dituzuen mailotak, berdearekin Bayer, berdea Iwan jantzi behar zuen, baina Iwan erretiratu egin denez atzo etapa irabazte txera joan denez, Bayer da. Berdearekin, nahiz da Schachmannena den. Berdea ere, Diego Uriarte, mendikoarekin eta gazterik onenaren mailot urdinarekin, Leonar, Ineosko gaztea. Hemen urtegia, abiatu ez direna, Kale Biguan eta Victor Kampenaertz eta Kaiamini Astanakoa, bestea, atzo erretiratu egin behitzen. Horain mandu bidaukate zain, txartel hori ikusita da, atzo Alex Aramburu. Ezkiotarrak mugimenduren bat egin zuen nonbait, bakar bat traba edo egin zion, eta txartel horia ikusita da. Zer iruditu zaizu, txartelen kontu hau, Gorka? Victor ere bai, Victor Kampenaertz. Kasu honetan Alexekin eta nik ez dakize gertatu zen, baina egin duten gauza berria da, tropelean, eta ongi ikusten dut, egia da, eta zergatik, batez ere esprinak oso eroak izaten direlako, arriskua gaientzen da normalean, eta ez hemen Euskal Herrian soilik, baizik eta esango nuke, edozein lasterketatan, hau gero ongi aplikatu behar da, eta arazoak izaten dira, ongi aplikatzen ez denean. Baina ikusi dugu Alexek eta Kampenaertzek atzo izan zutela, atzo ez dakit Alexena ez dugu ikusi,
eta erorketa ere egon zen, ez dakit ze gertatu zen, baina bueno. Eta Erne, Bruno Armirelekin bat egitera doaz, 3 txirrendulari. Sepp Kuss, Isaac del Toro eta Alexander Blasov. Mugimendu garrantzitsua da. Maila osoneko txirrendulariak eta pelotoian ere orain erantzunkizunan nork hartzen duen. Lideraren Bai, taldeak, protagonista Soudal badaukat. taldeak hartu beharko du. Aurrera inugoro. Bai, Iban Velasco, azer nolako jo hasiera-hasieratik. Bai, ikusi da, atzo lasterketa nahiko lasaia izan zen, da, jendia gaur indar askokin dago eta gogo askokin ikusian moduan. Eta dagoeneko hautagi batzuk jokoz kanpo, ez dakit zeuenak nola dauden. Momentuz Enrique eta Pablo aurreko taldean doiaz, Gregor eta Nelsonekin, da, guretzako momentuz ondo doia. Eta gero azkeneko kilometroak Zaldibian erabakigarriak izango dira berriro ere. Bai, batez be, Gaintza eta Laskoamendiko sarrerak izango dira gakoa, ez? Pelotoi guztia jungo bazan, agian pixkat zailtasun gehiokin izango zen, talde txikitxoa juten bada, errazago izango da, ez? Ondo eskerrik asko, Iban. Bale, zuei. Armirelekin bat egitera doa hirukotea Del Toro, Blasov, Kuss. Blasov eta Kuss ondo ezagunak dira. Arnasa luzeko mutilak dira, Del Toro gaztea, Mexikarra, 21 urte besterik ez ditu, 4 zenbakiduna, Guaeko gizonak, aurten besoa jasuta da gainera, Milano Torinon, irabazita da, Isaac Del Toro. Saiakera honek oraingoz Fermi Blasovi egiten dio mesederik handiena. Sailkapen nagusian bera da erlojuaren kontrako saioan ondo moldatu zena, eta horren bestez, Bora taldea, Patxi Bila uste du lasai egongo dela, izan ere sailkapenean zerbait egingo balute, beti ere, elkarrekin, helmugarteko balira behintzat, Blasov izango litzateke etekinik handien aterako lioken. Hori da ez, ikusten dugu hemen Borarentzat eta Guarentzat, egoera, Pelotoia gainean, oso gainean. Bai. Eta segurazki hor Soudal talde hariko da lanean, Schachmannek badaki, itzulia oso ondo ezagutzen du, lidertzan ebilitakoa da, badaki zen olako ziria eta zepoa jarri zieten eurak lider izan ziren urte hartan, Jon Izagirrek irabazituen urte hartan, eta badakite horrelako taldetxo bati eta txirrendulari hoiei ezin zaiela metro bakar bat ere oparitu. Matximendan, bat egitera doaz denak. Armirel, mugitu diren hirurak Del Toro, Blasov eta Kuss eta pelotoia. Eta atzeratuta gogoratu Pello Bilbao dabil. Lehen minutuko atzerapena zeraman Gernikarrak. Hemen, orain Mandubin gora baita lasterketa. Hemen duzu Espainiako buelta irabazlea Sepp Kuss. Kontutan. Pixka bat baretuko da orain kontua. Pixka bat baretuko da. Movistar taldekoak ere lanen aritu dira. Bruno Armirelen iesaldia defendatu nahirik Decathlon taldeko txirrendulariek ere buruan izan dira, eta orain behar bada zertxo bait baretuko da, baina Pello Bilbaorentzat horri izan den mugimendu horrek sekulako kaltea ekarri du, ia 2 minutuko atzerapena baitara orentxe bertan Bahrein taldeko bizkaitarraren taldetxo horrek. Talde itxiz Mulberger. Ikusi barko da, Schachman ez zenbat taldeki dituen hor aurrekaldean, Orain Mandubiari ekingo diote, ez da oso igoera gogorra, etzana ere ez da, baina eramangarria da, eta bueno, 13-14 minututan igotzeko, mendatetxo bat, baina jaitsiera oso bihurria dauka, eta bueno, hemen badirudi nik uste dut berriz ere sua egongo dela, beti gora. Mendate honetan, garai batean hemen Ordiziago klasikoa erabekitzen zen, urtero, hau izaten zen, Ordiziago klasikoa, Bidania eta Mandubiak ateatzen zituen Ordiziago klasikoak urte askoan. Zu birutan irabazi izan duzu Ordizian, Gorka, hibrido honetan ez ordea? Ez. Hibrido honetan ez? Ikusten izana naiz, baina ez. Aldiz, gaur igo behar duten aldetik, Gaintza, igota zaudezu Ordiziago klasikoan. Lehen aldiz, jarri zutenean igoera, bai, orduan izan zen garaia, bai. Itzulia behin bakarrik sartu da. Gogorra da. Hala izango da. Zamezala itzulia behin bakarrik sartu da. Zaldiatik gora dagoen malkarko gogor horretan. Gaintzara bidean eta gerora Ordiziago klasikoak zenbait urtetan. Mantendu zuen, bizpahiru urtetan sartu zuten Gaintzako igoera. Hau Pelloren taldetxoa. Atzeko taldea bai. Erritmo zere motelago eta hemen komeriak. Atzerapena pilatzen eta
Oso zail dute hauek aurrekoekin bat egitea, ezinezkoa ez esategatik, ezinezkoa. Bai, Aurrera inigo. laizter egingo dugu, orain txirrindulari bat pasatzen ari da eta, baina laizter Gorka Gerrikagoitiarekin hitz egingo dugu. Pello Biloren taldea, Pello Kito, Pelloren aukera sailkapen nagusiari begira amaitu dira. Eta atzo eroriko txarra izan ondoren esan duguna, bera... Bai. Aurrera inigo. Eta Jon Izagirre talde horretan, Jon Izagirre Pelloren taldean. Bai. Sailkapen nagusiko bi euskaldunik onenak, sailkapen nagusiko bi euskaldunik onenak, ia 2 minutuko atzerapenarekin atzerautako talde txorretan. Hementxe daukat. Gorka, Jon Izagirre atzeratuta dabilela ematen du. Bai, ez dakigu zehazmeazki zein da egoera, baina hori izazte berak rabizotik atxan geratu dela. Eta, bueno, laru da, indurainen eukitako erorikoa mesederik ez dotxolaen. Hasieran izan den zu hau iragartzea oso zaila zen, aurrela ateratzea. Ez, etapa laburre, etapa gogorra, espero gendun oso etapa bizkorra, olakoa, baina nik usteot horrela segitzen badogun helmugera arte banan helduko direla. Nik usteot hemendik aurrera espero dugu eta purtsu bet laseitzi, Eta orain zein da Kofiditzen asmoa? Ez dakigu egoera zelan doan, jakin biko zer gertatzen da horreleneko pelotoien, eta zer gertatzen da, esan dutzuten moduen, holan joati helmugara arte ezin josko izango da. Eskerrik asko eta animo, Gorka. Bai. Hala jarraitzen dute, Hala jarraitzen dute. Brando Magnalti taldeko txirrendularia mugitu da, Gorka Gerrikagoitiaren txirrendulari beste bat hor gurpilean sartu da, eta lotura lana egiten beste behin ere Lipovitz, hor Bora taldeko gizona. Lehen bezala garbi dago, UAE eta Boraren arteko lehia dela hemen gaur borrokarik ez duena. Atzean Joao Almeida, eta etentxoa berriro sortu da, Joao Almeida da talde hori itxiz, Isaac del Tororekin eta hemen buruan doan, Brando Magnaltirekin batera aurrera egiteko ahaleginetan dabilena. Gelderman, Bisma taldeak kontrolanetarako jarri duena, eta orain Isaac del Toro mugitzen. Beste mugimendu bat, Mexikar gaztearen aldetik. UAE ari da probatzen erabatera espada bestera, bere gizonik indartsuenak denak hemen buruan jarrita. Lipovitz erantzuten. Castrillo ere bai, Castrillo. Almeida laugarren. Txikitu egin nahi dute dena. Hau da ikuskizuna, Ilan Van Bilder dauka. Teorian beintza, Shackmanek eskalatzaile polita ditu. Mauri Van Sevenan, teorian, Nox ere igoeretan txuku moldatzen den gizona da, Berbaeke berare bai eta bereziki gizon hori. Aurreratuena Soudal taldeak Ilan Van Bilder du. Shackman ez dut ikusten, Ez da geri, mailotoria ez. Aurreneko posto betan ez behintzat. Lipovitz bera jotzen. Urrik usteko ari da betetzen, UAE-ren eta Red Bullen arteko buruz-burukoa. Enbidoa botaz, Bora taldea. Plater handian igotzen, Bai gizona, mandu behin gora, plater handia sartuta. Hor ikusten da, abiadura, ez da oso gogorra, baina etzana ere ez, baina plater handian igotzeko txirrindulari hauek bai, eta bueno, topera dijoaz, eta ikusten da ze abiadura, ze jendea erien moitzen, Lipovitz bera, ez? Eta Lipovitz ere ez zegoela lehiatzeko moduan, esan ziguten hasieran, itzuliaren atarian, ez ote zegoen, sasoiz behar bezala, erdi gaixo ibilita, baina errojupeko bikaina egin zuen, eta errojupeko azgainera gaur gorputza probatu behar izan dutenean, erantzuten ari da. Alemaniar gaztea. Eta Shackmanen berririk ez dagoagu, beste Alemaniarra, mailotoria soinan duen Maximilian Shackman, ez da biztaratu horreneko postuetan. Oso lehia polita eta borrokarako gogoz tropel horretako bitalderik handienak segurazki, Bora eta UAE, batek ies egiten duena berak besteak kontrolan hartzen du, orain Borakoak ies egin nahian, eta begira Brando Magnalti zeinen zorrotz ari den ezartzen, atzean erritmo bizia, inork ies egin ez. Hor Shackman, eten da, buitrago buru duen talde txorretan eten da, Mauri Van Sevenan du gurpilean. Maximilian Shackman harrapatu dugu, eta multzo nagusitik kanpora doa. Sartuko dela ematen du. Bai. Sartuko dela ematen du. Talde txori azkarxeago doan, itxura ematen du. Mendate erdia nik uste dut hemen oraintxe egingo zuten.
2 kilometro gainerako. Eta Lipovitz ere Almeida bera, atzetik. Almeida, bai. Almeida, Portugaldarra bera jarri da buruan. Castrillo gainean duela, Van Bilder gero. Zenbat aldatu den txirrendularitza, 80 kilometroren faltan, itzulia irabaztera etorretako txirrendulariak, sufesta bete-betean, murgilduta, gale batean 40 kilometrora zegoen mendateare, luze etxita izaten zen, artean helmugarako zeuden kilometro bakarrik egitea arriskutsua eta ahalegin zaputza izango zelakoan, begira, gaur zen olako ikuskizun ematen ari diren, eta jarraipena. Olen berriz ere jarraipena geldialditxo izan da, eta kontrolatu dira, atzekoa gurbiltzen ari direla, berriz ere UAEk estutu egin nahi du erritmoa. McNulty jarri da berrirore, eta Ben Healy atzean geldituta. Hau ere Ardenetan ondo ibili oidean txirrendularia Ben Healy, erlojupeko bikaina egin zuen, eta horregatik dago sailkapenean 11. postuan, 18 segundura. Ben Artxirraian ikusi dugu atzealdean, Healyren taldekidea. McNulty berriro, zulotxoa ireki du, orain borak hartu beharko duatzen erantzungizuna. Tejada gurpian astanakoa. Hauxe, aipatu dugun geldialdia eta McNultyk berriz ere beste puntutxo bat jarri dio erritmoari, mandu biari dire igotzen. Matximentatik gora. Eta bora, emate zuen, orain. Eta orain ez da geri. Badirudi agindua garbia dela ez, bai borarentzat eta UAE-rentzat. UAE bat aurrean bada, zuek beraiekin eta alderantziz ez. Eta bueno, horrek egoera hau dakar. Bat aurrera balin badoa atzetik jo behar dute besteek eta bueno. Henrik Masere hor da, Fischer Bracken gurpilean, 81 bat zenbaki duna. Nik hori uste nuen, bora izango zela gehien bat. Lasterketa mugituko zuena, nire aurreikuspen hori zen, eta arrazoia zen Lipovitz, Blasov eta Daniel Felipe Martinez oso ondo kokatuta zituela, eta behar bada UAEk, behar bada lotura lanak gehiago egingo zuela, baina ikusten da, bi taldek dutela norbait aurrera bidatzeko asmoa. Aginduak garbi izan dira gaur, abiatu aurretik. Harold Tejadarekin doa, Brandon McNulty. Estatu Batuarra, hemen itzulia mailotoriarekin ibilitako gizona, gorriak ikusitakoa. Pogačar izan zuen taldekide mailotoriaren defentsan egun hartan Euskal Herriko itzulian azken etapan. Ezin izan zen utzi mailotari. Sailkapen nagusian biak elkarren segidan daude. Tejada dago, 13 segunduk atzerapenarekin 23. postuan, eta Brandon McNulty 24. 34 segundura. Eta multzo nagusi hemen. Enrik Mas ikusten zaio ez, hobekiago, gaur behintzat, erlojupeko kaskarra egin zuen aurrekoan. Eta bueno, bere lekua ez, mendiko etapa bat eta olako ibilbidearekin, bueno. Schachmann ere sartu da. Buitrago hor da, Berte ere hor da. Ja, Alexa Aranburu ordoan, ez dakigu, orain... Ez du ikusi oraindik ez. Irudiak zerbait gehiago erakustea duen. Baina topera doaz, kilometro, 500 metro mandubiko gainerako, baina hemen ez da geldialerik egon, eta hemen ia da gaina hartzear. Bai, hau gehiago laster dute, mandubiko pankarta. Luze eginda. Hau da, sesioa. Eta seta gainera utzi egiten dio Brandon McNultyk. Lasterketa gogortzeko moduak asko izan daitezke. Bata pelotoian buruan lanean beltza arituta eta bestea iesaldiari ekinda ere bai. Bueno, mandubi gainean lasterketa burua Salvatorera jetxiko da orain etapa. Ez dago tarte handirik, ez dago zulo handirik. Mailotoria goratu, multzo nagusi honetan dugu. Hemen falta direnak Pello Bilbao eta Joni Zagirre dira. Euskaldunik onena sailkapen nagusian Gernikarra eta Ormaiztegiarra biak geratu dira atzean, Santagedan gora. Eta Alex aurrean, Fermin? Ordua, bai. Orain ikusi dugu, bai. Alex Aranburu ikusteko moduan. Ez da etapa txarra Alexentzat, Ez. Itzuli hasi aurretik, berari galdetu zioten eta hitz bat esan zuen, Beasain. Beasaingo etapa, nonbait hor kaskezurrean sartuta dauka, eta motivazioz behintzat, seguraski besten aldean jantzi izango da.
Nik harridura hartu nuen, bueno, ez zuenean erlojupeko txukuna egin. Bera gai da, erlojupeko hobeak egiteko, iaz oso itzuli ederra egin zuen, sailkapenean ere hor, bueno, aurreneko 10etan egon zen, eta, bueno, ez dakit, nik zerbait gehiago espero nuen beraren gandik ez erlojupekoan, baina beste gauza bat ere bada buruan etapa hau izatea eta bueno, arrazoia hori izatea, ez? Hanka altxala sai hartu eta etapa ontara buru belarrik jartzea, eta bueno, ikusten da, ze ritmoa, ze tropeltxoa doan, ez dakit, 30 bat joango dira, gehiago ez, eta hor doa, eta bueno, kontuan hartzeko txirrindularian ikuste. Alex Aranburu izpide hartu dugunez eta lehen aipatu dugu atzo txartel horia ikusi zuela, Victor Campenaresek bezalaxe eta txartel horiaren kontua aurten berria denez, uste dut azalpen pare bat eman behar ditugula, izan ere horrek zigor batzuk ekarriko baititu. Egun bateko proba edo itzuli batean bi txartel hori ikusi ezkero, kaleratzea dago eta 7 eguneko zigorra. Bigarren txartel horia jaso eta biharamonetik. 30 egunen buruan, 3 txartel hori ikusi ezkero, hau da hilabete batean 3 txartel hori ikusi ezkero, 14 eguneko zigorra, lehiatu gabe. Eta urtebeteko epean, 6 txartel hori ikusi ezkero, 30 eguneko zigorra ezarriko da. Beraz, txartel horien kontua, uste dut aintzat hartu behar dela. Aurten badira ia 12 bat txirrendulariero txartel horiek ikusitakoak, eta bat bada, Dani Van Poppel, 2 ikusi dituena. Ez tarte labur horretan, eta horren bestez ez du zigorra handirik jaso, baina Dani Van Poppel izan zen, bai lehendabiziko txartel horia ikusi zuena, Dano Anderritzulia mugimendu baldar bat egiteagatik esprintean, eta gero bigarren batera ikusia da. Arrazoiak asko izan daitezke, atzo Alex Aranburu bera Euskadi Irratiko mikrofonetan entzun dugu, eta izan ziren ukituetan eta berari errua bota hemen diote, eta bera errudun jo dutenez txartel hori atera zioten izan zen erorian, baina izan daiteke esate baterako Caden Grovesi gertatu zitzaiona. Jasper Philipsenek garaipena ospatu zuenean, Caden Grovesek egin zion sprint bideratzaile lana, haren garaipena ospatzen hasi zen pelotoi erdian, eta hari ere txartel hori atera zioten. Beraz, arrazoia desberdinak dira, baina beti ia arrazoi berberagatik. Beste batzuen segurtasuna kolokan edo ezbaian jartzeagatik. Jetxiera bihurtzea. Azkar ari da egiten Magnalti jetxiera, arriskatzen ari da Sigisaga. Arriskatu beharra dauka, tartea atera nahi badute, bueno, topera jetxi behar da. Mandubik, zorua nahiko ona du, txukuna, punturen batean, pixka bate mugitua ora beratxua bada, baina, orokorrean... Ez da gainera errepide zabala dago, eta giro ona, lehor, beraz, alde horretatik egorarik onenean. Ari dira jeisten gaur Mandubi jeitsi, Salvatorera eta Eskubira hartuko dute. Ormaiztegi aldera hartu behar dute, Lierni igotzeko. Lierni ez da puntua garri. Petxera hoetan gako izaten da txirrendulariak nola hartzen dio neurria abiadurari. Errepidea zabala eta bihurgunea irekia eta ikusten dena izanagatik azkarregi hartu ezkero hankaz gora joateko arrisku izaten da, baina bistan da zoru ona eta bihurgunea ikusi edo antzematen den horietariko baldin bada txirrendulariak bere eskarmentuari esker aixe hartzen diola dagokion abiadura. Egokitzen dela hartu beharreko neurrietara. Harold Tejada Magnaltiren gurpilean, Astanako kolombiarra. Orain arte ez dio horrelagorik eman. Gero ortekara ailegatutakoan ikusiko dugu ze jokabide hartzen duen. Igoeran gurpilean joan da eta jaitsieran ere bai. Harold Tejada izan duen hau nik Astanan, korredore txirrindulari igotzailea, zerbait baldin bada, erlojupekoak ere txukunak egin zalea da, eta nik uste dut, batez ere azkeneko 2 urteetan salto, gorakada egin duena, fisikoki, eta orain hemen magnituderekin parez pare joatea, bada zerbait. Salvatore Norentxe, lasterketa burua, Harold Tejadaren etapa gogoan garri bat Turkiako turrean izan zen, Gorka, ez dakit, mendate luze, ikaragarri luze horietako batean amaitu zen etapa, eta lasterketa buruan oraintxe bat, urrena bestea, tartean Tejada ibili zen. Etapa hura
oker ez baina Lutsenko irabazi zuen. Lutsenko eta gero Ziekov gazte bat izan zenan, Tejadari aurre hartuta azken unean azaldu zena, baina etapa harrigarri egin zuen, kolombiar honek. Aurten gogoan alduzu Fermin, Paris-Nizako azken etapan bakarrik erori zen igoera batean. Eta ere? Han eraso festa eta hasi zen eta ez dakit ze gertatu zitzaion, baina erori egin zen. Erreleboa ematen ari zaio. Pasatzeko asmotan da beraz, Tejada, lagun bat badu, lasterketa buru honetan Brandon Magnaltik. Atzean nor duena ardura. Borak, Soudalek, ze ikusten dugu. Ara hemen dira. Movistarrek. Bertan. Eta begira, hirugarren Almeida postuan hemen. Almeida. Almeida dabil lasterketan oso Eta Movistar. Enric Masek ez zuela saio ona egin, erlojupekoan. Taldeak eutxe egin nahi dio ere lasterketari. Batekin ez Nelson bada Oliveira. bestearekin. Nelson Oliveira, Glen Castrillo ere hortzen aurrean. Ez dakit Eskelmose ez ote den Bai, atzetik. behar bada, lehen urtean hirugarren postuan sailkatu zen Daniarra. Lidl Trekeko gizona da, Zuloa gerturatzen ari dena. Almeida dabilen lekuan, Eskilmosek edo itzuli irabazi nahi duen beste donork ere ez du aparte behar. Gainera kontutan hartuta Almeidak aurretik taldekide bat zuela eta hori iesaldi hori oso arriskutsua izan zitekela. Nelsonekin, Nelson lanerako dago, Enrikentzat, talde gizona, eta hemendik nik uste du Liernira bidean errelebo txukunak emango dituela. Magnaltik ere uste dut antzeko lan egin beharko lukela, baina Almeida hor sartuta. Hor jokozkanpo gelditzeko arriskuan, ez jokozkanpo erabat, baina atzean lan egin beharko duen orain zalantzarik gabe Bora da. Bai jauna. Ormaiztegira gerturatzen ari da lasterketa. Eta Ormaiztegiar bat dugu gaur hemen. Gurekin Gorka Izagirre. Iaz denboraldia amaituta bizikleta alde batera utzi duena. Eta utzi, utzi, benetan utzi. Hala, Gorka? Benetan utzi, geroztik ez baitu zuikutu, esan diguzunez. Hala diote. Hala diote. Eta hartzeko asmorik ere ez, hala? Horrengoz ez? Bueno, hartuko dugu nik uste. Denbora badago, bai. Aste batzuetako edo hilabete batzuetako lasaitu hartu diot eta eman diot gorputzari. Lehen izan dako, Magnalti eta Nelson Oliveira morruntza lanean euren liderrako sartu dira eta atzean begira hor larri antzean dabiltza Lipovitz bigarren postuan jarrita Ilan Van Bilbergero. Bixerrurak mandu bingora ere ikusi dugu, pelotuak idatuz. Kelderman horra geri da. Anseben anterior da. Buitrago hor da. Alex Aramburu, bere atzean Schachman liderra. Oso ondo, Alex, Oso sartuta, bai. Baina iesaldi saiakera hau, Erne arriskutsua da, Bi lagun lanerako, bi lagun oso on, Magnalti eta Nelson Oliveira, erlojupean oso ondo ibiltzen dira, eta gaintxo hauek gainera aidean pasatzen dituzte. Eta euren liderrago sartu dira, Uaek Almeida, eta liderretako bat, salkapenean atzerapenik handiena duena, eta horregatik ausardiarik gehienarekin jokalezakenare bada Enric Mas. Eta Eskilmose oso Erne, antzeman dio iesaldi arriskutsu izan zitekela, segurazki taldekide handirik etzuen izango, askorik etzuen izango, pelotoian, eta berak itxi du zuloa. Hori da lasterketa ondo irakurtzea. Lekuan egon da oso ongi. Eta lanerako ez dena emateko. Bi horiek nik uste dut dena eman dutela, tartea zabaldu eta Bora taldea gurutzean jarri taldea, nadakigu talde indartxo duela Borak, baina kontuz, orain Lierniko gaina, igoera motza, baina, bere gogortxoa dena eta mina emango duena, nik uste dut. Hankazaina berotzeko nahikoa, Gorka? Ormaizteko zubia ikusi dugu, goitik, aspaldi ikusi gabe ginen, goitik. Gorka, goitik, beti ikusten dugu. Liernira bidean orain lasterketa, Red Bullena aipatzekoa da, Red Bullen hasieran kontraerasoan aritu da lanean, urrena erasora pasada, urrena Lipovitzekin. Bai, Lipovitz ikusi dut, pentsatu ere egin dute, gehitxo ez otezen mugitzen ari, mandubin, arpegia ematen da, begira, orain egon behar den lekuan ez da inor. Eta orain Orain taldekide konpondu behar, liderra berak ezin duena, baina gaina zuloa haunditu baino lehen konpontzea honena. Hemen ja taldea ondo antolatzen bada, eta atzean elkarri begira eta batek tiratzen duela eta bestek ez duela tiratzen. Beti aldamenekoak
zerriak izentzeko asmo horretan ibili ezkero, erne, iesaldi hau, kuadril hau oso arriskutsua da eta. 12 segundoko tarte ari dira ematen, gogoratu hemen aurrean Almeida eta Magnalti ditu UAEk, hemen Tejada, Astanakoa, Enrik Mas, Movistarreko taldeburua hemen da Eskilmos ere bai. Oliveira, Nelson Oliveira Portugaldara errojupeko unak egiten dituen mutila, langile Otzana eta estimatua irabakia zain ditugu, baina itxaron egingo dugu, Lierni pasabitartean, Alexander Blasov. Begira, eta pot egin du Blasov. Eta Lipovitze berak hartu behar erantzukizuna. Hori da, rigarria. Daniel Felipe Martínez ez da agertu, beraz, Bora taldea ataka estuan dagoela esango nuke orantxe bertan. Oso ataka estuan. Van Bilder, tartea da txikia, hori da beraien alde dutena. Tartea txikia, baina talde egitura nahiko ahul dagoela esango nuke orantxe bertan Boran. Eta etapako albistea bestalde gogoratu. Sailkapen nagusia lehiatzekotan ziren Euskaldunak biak jokozkanpo ari direla geratzen, hirugarren etapa Biurri honetan Pello Bilbao eta Jon Izagirre bata zein bestea Santageran gora multzo nagusitik kanpora geratu dira eta atzean dira une honetan. Lan eraginkorra egiten Lipovitz, Zuloa asko itxi du, begira, ja sartu da aurreko taldetxoaren isatxean. Bai, oso hanka ona dituela ikusten da, baina Mandubian ere mugitu da, orain berriro mugitu da. Mugitu behar izan du, Gorka, mugitu behar izan du orain. Segurazki Gorkak esan nahiko du horrek gero, azken kilometroetan bere ondori utzi lezakela. Ordenduko duela, segurenik, bai, baina mugitu behar izan du. Gaztea da, baina... Aurren hau bintzat konpondu beharra zeuka. Itxi. Hau konpondu beharra zeuka. Bertantzi joazela ikusita, berotu hartu behar... Esku altxatzen astea alpari zuen, zeren Blasov lehertuta, beste inorretzen inguruan, eta erantzukizuna berak hartzea. Eta harrigarria da, Red Bullek karri duen taldearekin Ruiera, diria Daniel Felipe Martínez. Maxim Van Gilsek hemen lan egin beharko luke, bere mailarik onenean balitz. Ez dakigu nonden, ez dugu ikusi. Lanean ez behintzat, Gorka. Hor beharko luke. Hori da, bere maila kontutan hartuta, Ardenetan lehen urtean pentsa, Flash Balonen 3. Lies-Baston Liesen 4. postuen sailkatu zen lehen urtean udaberrian izugarrizko loraldia izan zuen, aurten Andaluzian ere sasoi bikainarekin ekin zion lehendabiziko etapa modu harrigarrian irabazi zuen eta gero gaixotu zela jakin dugu, baina Maxim Van Gilsek orain arte itzulen irakutsi duena baino gehiago erakutsi beharko zukeen. Eta Almeida Magnaltiri estutzeko eskatuz. Portugaldarra, nik uste dut liderra Almeida dela, Fermin. Bai, gainera... Harrigarria, ez dakit. Lasterketa areta gogorrago egin nahi dute. 58 kilometro helmugarako eta... Eta ze, 58, eh? 58 bada eta geratzen diren 58 hauek beste... Orain artekoa zoragarriak. Beste erabatekoa dira. Zoragarriak. Eta gainean dira, Oso ekimen ausarta egin dute, txirrindularitza oso goi mailako ari dira proposatzen, eta hor 15-16 postutik atzera, edo 20tik atzera behintzat, maila handiko txirrindulariak ikeragarri sufritzen ikusi ditugu, beste Marc Suller. Eta sufritzen, baina ordoa, ordoa. Eta sufritzen baita Schachmann. Sartu, geratu, berriz ere sartu, Lierni gainean. Eta orain mutilotik garrena, segurara. Jetxiera txarra dau, Ezkarra, kilometro inguruko jetxiera, sigisagatxua. Biurgune itxiak ditu. Penditza dago biurgune horietan gainera. Laburra izatea horixe, behin biurgune hau pasa eta gero beste eskuin ezkerreko beste bat. Eta beran izango dira. Ardenak ondo prestatu nahi zituenak, gorputza doitu nahi zuenak, aze etapa duen gorputzari daukan zuku ateratzeko. Zoragarria benetan gaur txirrendulariek egin duten txirrendularitza proposamena. Beno, iragarkitara egin behar dugu azkar eta iragarkitara bidean lehiaketako galdera berrituko dugu. 2013an Beasainen izan zen errojupekoa zeinek irabazi zuen ari gara galdetzen gaur. Alex Aramburuk, Toni Martinik edo Richie Portek utzi zuen erantzuna QR-an esan dakoa iragarkiak eta laster gara bueltan. Hirugarren etapa, era bat hankaz gora
jarri dute 3. etapa hau. Era bat, eta ez dago bakerik, Marsuler, orantxe joberritan, zeraina bidean, hau da sua dagoena, hau da egonezina dagoena atzealde horretan. Eta dena erakusten ari da batekin ezpada bestearekin, lasterketa txikitu egin nahi du, eta pentsa, zenba kilometro falta diren, eta nolako kilometroak geratzen diren gainera oraindik Gorka. Bai, orain 100 kilometro egingo zituzten orain etapan, eta ez da gelditu ikusten dugu, Markek nola jauden erasoa, hemen da, hau zabalka ez, dena ematen, eta bueno, atzetik ere beste txirrindulari batzuk jo dute, ikusiko dugu nortzu diren, eta hemen zereindi bera, seguran sartuko dira, seguran berriro gora egingo du errepidea, eta handik poliki beraka behasaindi barrena. Marsulerrek mugimendu honekin behintzat eragingo duena da beste talde batzuk egin beharko dutela lan. Eta lan egitearen ondorioz ikusten ari gara, zenbait lider taldekiderik gabe gelditzen ari direla. Eta egoera horretan, uste dut, Bora taldeak duen egoera nahiko estua dela. Lipovicek berak itxi behar izan du. Ormaiztegitik Lierniara bidean zuloa, Blasofera lehertuta gelditu da, eta Blasofek ez dakinik errekuperatzeko gaitasunik izango duenik, baina harrigarria da Bora taldean Daniel Felipe Martínez, Ruger Adria, Fischer Black bera, edota zer esanik ez. Maxim Van Gils hor aurrean ez agertzea, beraz. Uste dut, UAE taldea, beste zenbait talderen gabezi asko ari dela erakusten, izaten ari den jokabidearekin. UAE taldea etapari da egiten. Eta UAE taldeak kontuak garbi izan ditu. Etapa hasieratik. Ez du iesaldi antolatzen utzi, estutu egin du Santagedan gora pelotoia, Santagedan gora, berriz ere esan da Pello Bilbao eta Jon Izagirre jokoz kanpo geratu dira, eta Santageda pasa dute, eta UAEkoek lehengo lepotik dute burua, bizi eramania dute etapa, lehertu egin nahi dute gaur pelotoia hemen Goierri inguruko muino hauetan, segurara bidean une honetan zeraindik bera, lasterketa buruan metro batzuk hartuta Mark Suler, eta Sulerrek jarraituko du, Sulerrek iraungo du, gibela botako du Mark Sulerrek, ezertan nabarmendu izan baldin bada mutila horretan txen nabarmendu baita sufritzen, irauten, hemen Euskal Herriko bertan ere Mailabian amaitu zen etapa hartan gogoan izango duzue. Carlos Rodríguez gurpilan zuela, ze etapa egin zuen. Ez zuen etapa irabazi, baina han izan zen. Bai, Fermin, eta ez Euskal Herriko itzulia makarrik, Mark denok ezagutzen dugu, ze nolako txirrindularia den, gogorra, hitza nik hola esango nuke, eta bueno, onenerako kapaza eta txarrenerako ere bai, baina, bueno, gaur ikusten da onenerako dagoela. Eta horrelako etapetan ikusi izan dugu Euskal Herrian bertan ere zer egin izan duen. Espainiako bueltan gizon horrek 3 etapa garaipen ditu. Bata Bilbon eta bestea Lekunberrin, eta haietan ere bakarrik ibili zen ies eginda. Beste etapa garaipena Kobadongako lakuetan Asturiasen lortu zuen. Atzo hemen Egoi Martinezek esan zigun Diego Uriarteren ezaugarriak aztertzen aritu ginenean, askotan iesaldian ezinean joan, baina bakarrik bere burua aurren ikusten zuenean hazi egiten dela. Mark Suler izan daiteke beste adibide bat. Askotan sufrimentu izugarria eramanteko zaitasuna dituen txirrindularen itxura eta mugimenduak egiten ditu, baina bere burua aurrean eta seguru xamar ikusten duenean, sekulako errendimendu ematen duen gizona da, Kataluniar. Bilagun baditu aldamenean eta lanerako itxura batean, Clement Berté eta Rudi Molar, Frantziarrak. Geldialdia. Eta hemen geldialdia. Era batekoa gainera. Sulerri zulo haundirik ez da guzterik, 28 segunduko atzerapena dauka. 28 segundo. Oraintxe bertan lider izango litzateke. 52 kilometro falta dira eta ezinke askori salduko dugu, baina Erne orain pelotoiak hartu duen nagitasun momentu hau giltzarri izan daiteke eta. Soudal jarri beharko litzateke, nik uste dut, hemen Bansemenante ageri da. Ilan Van Bilder ere bai, beste bat ere bai, 3 behintzat badaude. Hau Guillaume Martin da, Grupamakoa. Elastiko berriarekin ezagutza kosta egiten da oraindik Gorka. Txirrindulari badu honek aurrekaldean, Rudi Molar. Horregatik harritu naiz bere mugimenduaz. Lehengo lepoti du honek burua. Sergio Samitier, Kofidisekoa.
Geldialdia erabatekoa gainera. Konturatu da nunbait, Guillaume Martin ere aurretik taldekide bat duela eta mugimendu hori baldarra izan dela taldearen intereserako. Bueno, geldialdia. Sailkapen nagusian Suler 28 dago, Clement Berté, minutu eta 16, Rudi Molar, minutu eta 32. Barengo bia, Buitrago, Kolombiarra, honen bestez izango du sailkapen nagusirako hautagaia, geratzen diren etapa hauetan Bahrein Victoriusek. Beste taldekide bat ere badarama Bahreinek, Pickering, Finlay Pickering, Alex Aramburu, eta Maximilian Schachmanen mailotoria. Schachman eskuinetik aurreratzen ari da. Eta hemen zer? Kito, hauek kito, orain pixka batean, hemen ez da. Gero norbaitek agindu beharko du. Norbaitek lanean aritzeko agindu eman beharko du, uarentzat ihesaldi hau baliagarri da. Baliagarri da. Eta oraindik asko falta da, ez dut mamumamitzen hasi nahi, baina gogoan izan. 1988 urtean, iesaldi batek eman ziola Inigo Kuestari 11 taldean zebilenean, antzeko egoera bat. Iesaldi batean diferentzia lortu zuen, eta gero itzulia berarentzat izan zen. 11 taldeak Laurent Jalabert eta zituen favorito eta atzean haiek gelditu egin zuten tropela, Inigo Kuestak Hernanira bidean egindako iesaldiari esker gero itzulia irabazi egin zuen. Modu horretan jar daiteke zazpi dorsala daraman txirrendulari hori, Marc Suler. Beste goera bat ere egon zen, ez? Bingen, okerrez banaiz, Bingen eta Aitor Rosarekin, Gasteizen. Ezona. Gasteizen ez, Altsasun. Altsasun. Eguraldi Petralaskoarekin. Aitor Rosak etapa, lidertza, eta gero itzule eraman zituen. Sailkapen nagusia une honetan horrela genuke Schachman 32, Almeida ere, atzerapen berarekin eta Lipowitz 33. Marc Suler. Bi frantziar aldamenean dituela katalana. Clement Berté, igotzaile polita da Clement Berté, Decathlongoa. Eta Rudi Molar, ezaguna. Hemen ikuste dut atzean urduritzen gehien bat hasiko dira. Schachman liderra bera baino gehiago, zeren Schachman nik behintzat ez nuke favorito nagusitzat hartuko erlojupekoa irabaziarren, urduritzen hasiko da Bora taldea, Lipowitzekin aukera galtzeko arriskutan egon daitekelako, Lidl Trek taldeak ere Eskilmoserekin egoera kontra izango luke, beraz uste dut, bi edo hiru taldek ardura hartu dezaketela eta saiatuko direla egoera hau irautzen. Baira, Kofidik ere esate baterako Alex Aramburu oso ondo ikusi dugu, Alex Aramburuk ere etapa garaipena nahi baldin badu, lasterketa lotuagoa eraman beharra dauka. Gaintzara bitarte behintzat, ez? Gero aliatu bilatu eta behintzat gaintza azpirate, zaldibi barrenerate. Bueno, erritmoa gelditu ez da di behintzat Sergio Samitier jarri dute, besterik ere ez dute, eta bueno. Erabat lasterketa ez uztea bintzat. Diferentzia asko laburtuko espaldin badare, ez dadila erabat lasterketa zakarrontzira bota eta gero beste batzuk sartuko diren uste horretan eta zuzendariak ere elkarren artean hitz egin eta elkar pixka bat zirikatuz, ea... Laster behaseinen dira, behaseinen esprina dago, esprinan gainsaria dago. Horrenekoak 3, bigarrenak 2 eta hirugarrenak segundo bat izango ditu, esprinan. Hori behaseinen, gero bigarren esprina gaintza pasa eta larraiztik amezketatik barrena legiara llegatzean izango dute bigarren eta azken esprina. Eta gero jakina, elmugan ja 10 segundo izango ditu etapa garaileak, 6 bigarrenak, 4 segundo hirugarrenak. Lasterketa buruan, Marc Suler, gogoratu 56 kilometrora mugitu da Marc Suler, zeraina bidean jodu, mutilotik zerainako tarte horretan utzi ditu hauek denak atzean Marc Sulerrek, kilometrotxo batzuk bakarrik egin ditu eta orain elkartu berri zaizkio Clement Berté eta Rudi Molar. Lehen aipatu ditugu, Euskal Herriko itzulian antzeko iesaldiak izan eta gero erabakigarriak izan direla, eta atzerago joez gero, 1985 hain justu ere itzuli hemen, Beasainen amaitu zen hartan ere beste bat gogoangarria izan zen. Goizeko sektorean, Jörg Müllerrek eta Pello Ruiz Kabestanik ies egin zuten, etapa Jörg Müllerrek irabazi zuen, arratsaldean erlojuaren kontrako saio izan zen, Urak Kelik irabazi zuen, baina itzulia, goizean egindako iesaldiari esker,
Pello Ruiz Kabestanik irabazi zuen hementxe bertan, 1985ean Beasainen. Gaur egin dute berrian elkarrizketa, txukuna. Bai, jauna. Hori aipatzen da. Bai, jauna. Irakurri dugu, bai. Pello Ruiz Kabestaniri egin duten elkarrizketa. Geldialdia berriro, Samitier kendu da eta begira, aurrean jarri dira UA etaldeko txirrendulariak, garbi erakutsiz, iesaldia ona dela eta ahal izan ezkero pelotoian, arresi bat eraikiko luketela, inor, orain Bahrein taldeko txirrendulari hori saiatzen ari dena, inork egin ez dezan, erritmoa bizitzea. Bahrein, Movistar, Lidl Trek pare bat badara matza, Education Firstek ere bai, beste pare bat, Ineosek ere pare bat bai. Tudorrekon bat hor badabil lehendabiziko postuetan, Fermin, urruti xamarretik ez dugu ezagutu, baina... Hirsi ez da. Hirsi atzean ikusi dut. Atzean. Jon Izagirreren eta... Ala Filip izango da. Bai. Ea ikusten dugun gertuxia goteketan zematen diogun. Hankazabalka dabil eta... Bai. Ura lehen helikopterotik ere ala iruditu zaigu Hirsiaz, Hirsi mandu binatzean ikusi dugu Pello Bilbaoren taldean. Pello Bilbaoren eta Jon Izagirreren taldean. Eta Bahrein. Buitragorentzat, Buitrago eta Valentziako itzulia irabazteko txirrendulare, Valentziako bolta irabazteko gizona du edo zuen Pello Bilbaorekin batera sailkapen nagusia lehiatzeko asmotan, Pello Bilbao jokozkanpo gelditu denez, Buitragoren apustua orain Bahreinentzat. Baina Enrik Masen moduan beste txirrindulari bat derlojupeko kaskarra egin zuena. Finlay Pikerin du, taldekide Buitragok. Esan bezala, izango dira, Beasaingo sprint bonifikatuan. Delo. Alex eta Oldani horri, bai. 26ko grupo baten. Ezin da bestia. Oldani, orduan Sami dago aurria. Ba, Sami. Ez dugu ikusi, atxetik. Venga, Jon, venga. Ja, autobarruan. Ez da gozoa izango gorka. Urduritasuna. Ez gozoa izango hau bizi beharra. Aurpegia eta gurutzea, ez da? Aurpegia Alexek ematen dioten, baina gurutzea Jonekin gaurkoan hor dute. Mendira, Beasaingo kaleetan, gero helmuga izango dena, urrutzi dute ezkerrean. Ordiziara bidean orain. Ibilbide eramangarria, gaitza aspirarte orain. Gozo. Eta irurak ere ikusten da txukun doaztela, ez? Pasatzen. Da, irurak ari da pasatzen eta tartea, minutu eta 11 segundokoa da. Horrendik buru horretan irauteko moduan dira beraz, hiru lagun hauek. Marsuler, zera esaten ari zaio. Rudi Molarri. Bai, Marsuler gogoz ari da pasatzen. Eta hor... Porteria auzoan orain. Hemen bertet berare ez da motela, Andaluziako turrean bigarren postuan sailkatu da urten, beraz, sasoi ez ondo dabil. Han bertako bi etapetan 4. eta 5. postuen ere sailkatu zen, beraz... Eta igotzailea? Erne, txirrendulari horrekin ere. Igotzaile polita da, Kleman Berte. Erlojupeko kaskarra egin zuen, baina... Eta Rudi Molar ere oso zaildutako gizona da, hirukote polita osatu da aurrean. Eta gaintzan ze gertatuko da? Ja, basta jaingo dugu, Gorka. Gaintzan hautsi egingo da. Gaintzan hautsiko da. Tartetxoak irekiko dira gaintzan. Jo beharri gabe, irekiko dira gainera, gaintzan tartetxoak. Ez alda UAE mugituko berriro. Ja. Nik uste dut Almeidak gaur kartutxoren bat nahiko duela. Gaintzan edo gero Lazkao mendin, baina... Ez dauka egoera gaizki, Marsuler aurrean eraman da, gaintzan Almeida nabarmentzen bada, Sulerrek itxaron eta... Hori da. Nik uste dut behar bada, itxarongo dutela pixka bat, beste norbaitegea gerturatzen duen gehiago, zeren minutu eta 12ko zuloa ondixamarra da, baina norbaite gerturatu ezkero, Almeidak
eraso jotzeko intentzioren bat izan lezake gero talde estrategi hori borobiltzen ahalegintzeko. Indartsuen bera ikusi dut. Almeida, bai. Hemen Ordizian orain lasterketa burua. Eta hemen aldapatxoa, eta hemen bukatu zen Gaintza igota Euskal Herriko itzuliak helmuga izan zuen etapa. Kontador nagusi, Gaintzan aldegin da, bigarren Balberde zela. Hauxe izan zen helmuga. Aurri du Molar, zerrendulari zaildua, lehen urtean besteak beste, Quebeceko sari nagusian eta Quebeceko sari nagusia lasterketa da gero, 3. postuan sailkatu zen. Eta hemen Ordiziako klasikoaren helmuga, kontrako zentzuan. Gure gonbidatu hemen 3 irabazia da. Ez behin eta ez bitan, 3. Etxeko lasterketan, Gorka. Neurri hartua zenion lasterketari, Bai, gustuko nuen lasterketa egia esan eta bai. Txapel gorria gustora jazten zenuen. Txapela era bestela ere gustora jazten dugu eta, bueno, kasu honetan gorria ere. Gorria, bai. Beira, Soudal jarri da atzean lanean. Ez gara ohartu Fermin, sprint bonifikatuan nor pasaden, honin ez ohartu. Lehenengo, nork hartu dituen 3 segunduak. Ez baitu ikusi, pasaera. Zular izango zen, ara buruan. Hala, behar luke. Bai. Baina frantses hauekin ere ez dago, asko fiatzerik eta... Zu Frantzia aldean eta lagun honak egintzen dituen, zeure garaian, Gorka. Bai, Frantziako turrean eta iesaldietan Frantziar askotzen izan zen dituen ieskide eta batzuk. Kasu horretan, bai. Eta batzuk lagun gainera. Oraindik ere gogoan daukat. Urte batean Jeremy Roak iesaldean ibili eta gero biaragunan zure bat izan esan zuen. Euster gauza. Eta ara txindoki, tente asko. Txindoki eta aralar. Atzean. Leku ederrak. Eta horrelako giroarekin, areta ederragoak. Zuler pasada lehen da biziko postuan, Bertet 2, Molar 3. 3 segundu Zulerrentzat horren bestez, 2 Bertetentzat segundu bat Molarrentzat. 25 orduan, ez da? Orain. 25. Hori da, lehen 28 segunduko atzerapena izan zuen Schachmannekiko erlojupekoan, eta kontutan hartu, minutu eta 9 segunduko abantaila daramala. Haundixagoa izan dute, baina Soudalek taldeko kide pare bat edo lanean jarri ditu eta aldea ari da zerbait laburtzen. Beraz, geuk juzgatu dugun Gaintzan gero etor daiteken Almeidaren erasorako egoera sortzen ari da. Hartu dute, Zaldiberako bidea. Ordiziati Zaldibiara bidean orain. 3. etapa. Hora ere lanean. Fischer Black da irudi, ez? Bai, bera da, Fischer Black. Eta hor Gaintzako irudiak, hor eskuineko lehiatila horretan, jendea errepide bazterrean eserita, asko eta asko, zain. Bai, mundua egongo da gaur. Eta orain urrena ere, itzulia Gaintzan izan zenean, 2014an esan dugu Ordizian amaitu zen egun hartan, horrelako eguraldia zen. Giro beroa eguzkitxoa izan zen egun hartan ere. Da, bai. 2 pasaera egiten genituen. 2, bai jauna. Eta Lazkao mendire igo zenuten, egun hartan. Eta aldapa dagoenez. Horrentxe hor, zale batzuk bidali digute mezua, Gaintzan dauden zale batzuk harrituta, aldapanen gogortasunarekin, nonbait, bizikletarekin probatu dute. Hauxe duzue, Gaintza! 3. mailako mendatea. Zaldibiatik gora. Zaldibiako erdigunetik gora. Beste 2 igoera ere baditu. Bat Larraitz ingurutik, eta bestea hemen Zaldibia sarreratik.
Beno, 3 lagun lasterketa buruan, minutu inguruko tartearekin. Eta hauek kilometro eskalsera, esango nuke da, Hau zaldibian sartzen ari dira, bai. Laster hartuko dute, bide nagusia utzi eta ezkerrera. Etxera tiki-tiki bat, zubipetik pasa eta gero gerturatzeko tartetxo bat izango dute, benetako igoera, ia ezkerrera hartuta izango dute. Hementxe dira, sarreran. Molarrek eta Marc Sulerrek elkarren berri badute, lehen aipatu dut. Bilbon amaitutako etapa Marc Sulerrek irabazi zuela. Rudi Molar laugarren izan zen egun hartan. Suler larri zen, bai. Tropelean kontu zibil daitezke, tensioa dela eta ez dela. Bata eskuiatzen nahikoa. Beno, minutuko tartearekin hasiko dire igotzen gaintza. Ja, atzen inor mugitzen den gaintzako igoera tente honetan. Hortxe errepikatuta, Marc Suler, zabaletik. Babestuta dago hori, bihurgunea, bai. Eta ondo seinalizatuta ere bai, Eta segurazki zuzendarien bileran eta horren berrire emango zuen antolakuntzak. Baina begira nolako tensioa. Orain abiadura honek alde hori laburtu egingo du. Baina estrategia bikainerako piezak behar bezala kokatu dauzkagu eta aldeak. Marc Suler oraingoz aurretik, ikusiko dugu gero atzetik Almeidak zer egiteko gaitasuna duen. Nelson Oliveira. Buruan jarrita Portugaldarra berriz ere, eta Zaldibiara itzuliko dira. Gaintza igo, amezketara jetxi eta 30 kilometro ordekan egin ondoren berriz ere Zaldibiara itzuliko dira. Arazori gabe bihurgune gaiztoa. Gero eskubira hartuko dute, urren etortzen direnean, ialazkomen dira, igo behar baitute. Errojupeko bikainak egiten dituen mutila, Nelson Oliveira, iesaldietan ere lan bikaina egiten duena. Nelson Oliveira horrela ari denerako, edo Castrillo, edo Enric Mas uste dut igoeran ahaleginduko direla. Teorian Enric Masek askatasun gehiago du eta lehen ikusi dugu gaitasunez ere gaur osatuta dabilela. Bai. Ez da leku txarra mugitzeko. Hartu dute bide gurutzea, zatiri gogorrenean sartzen ari dira hemendik. Hemendik gora. Gogortasuna apartekoa du, mendate honek. 120ko penditzare bai, eta 2 kilometro eta 200 metroko luzera. Hungariako txapelduna jarri da orain buruan. Bismakoa, Walter. Bere gurpilean Bentulet. Opi Bartali astea, irabazi duen gizona. Blasov ere hor da. 6 minutu eta 55 segundo behar izan zituen. Bide gurutze horretatik, gaintzako gaina bitartean Alberto Contadorrek 2014an. 8. postu inguruan Alex Aramburu. Ondo kokatuta, badaki aurrean astea. Maiotoria atzean. Bai. Hasi dira. Eta Tudorrekoa Boazar da, atzean behintzat ikusi duguna. Hasi da gogortasuna, hauentzat ere. Muy bien ahí, vas bien colocado. El puerto va a ser 2 kilómetros y bueno, se va reduciendo el tiempo, Tú nada, aguántate ahí, agárrate ahí, que vas muy bien. Tienes a Alex, estáis Alex y tú ahí en este grupo, ¿vale? Venga, concentrados ahí, hay que pasar el alto de gainza. Vamos, ánimo. Samitierrekin, ari da hitz egiten, Bingen Fernandez. Igitaia bezala okertuta txirrendulariak. Almeida, Erne Almeida, aurreratzen ari da Almeida. Hanka lurrera bota du Jo Almeidak. Txartel hori alda hori. Txartel hori agian bide bazterren zegoenak ikusi beharko lukeala. Molarratzean gelditu da. Bertet eta Marc Suler hemen buruan. 50 segunduko tartearekin. Bertet zer bada igotzailea da. Andaluzian 2. postuan sailkatuta. Buitrago etorri da, burura. Erne Almeida, bizitzen ari da. Almeida. Jotzeko asmotan da, nonbait Jo Almeida, buruan jarri da. Bai. Lipovic gurpilean, Paris-Nizan 2. izan zen txirrendularia. Normalean gainera, atzetik aurrerako igorak egiten ditu Jo Almeidak. Buitrago, Lipovic, Almeida. Alex Aramburu aurrean. Ondo, oso ondo Alex. Eskilmos ere hor dator. Zulotxoak egiten ari dira pelotoi horretan. Zulotxoak ageri dira. Maiotori Orxakman. Maiotori atzean, multzoaren atzealdean.
eta bere ohiko buru mugimenduarekin Maximilian Schachmann. Lipovic. Eta Alaphilippe ere ordoa, Tudorreko bestea Alaphilippe da, Boazar eta Alaphilippe. Alaphilipperi asko gustatzen zaion itzulia da, Euskal Herriko itzulia, eta bueno, oso ongi ezagutzen du. Gauza handiak egina da, lasterketa eskotxo edo, bueno, irabazia, eta bueno, hemen ikusten da zen motivazioarekin doan, eta hor doa. Berriz ere tartea, zertxo baita hunditu egin dute. Berte terrin monien Asko ez, ari baina egotzen. Garapen motzarekin. Atzera begira, Marc Suler. Behar badan horbaiten zain egon daiteke. Atzen zertxo bai moteldu egin dira. Zabaldu egin dira. Lehen Lipovicek eta Almeidak erritmo biziago ezarri dute. Atzetik aurrerakoak ere gerturatu egin dira. Alex Aramburu zutik hor. Eta Almeidare, jarri da berriz ere zutik Portugaldarra. Enrik Mas ere oso ondo kokatuta. Buitrago ere bai. Nola behartzen dituen aldapa honet txirrendulariak. Pedal kolpe bakoitzeko oso metro gutxi botatzen dira. Garapen oso harinak. 32 eta 34 ere dantzatzen ariko dira une honetan. Berrogeita 15 segundo, Clement Berté. Clement Berté bakarrik lasterketa buruan. Suler gurpiletik kanpora jarri du frantziarrak. Atzera utziko altzuen. Edo hankaltxadu. Erabaki egin du geratzea. Molarra atzerago. Gaintzan, azken aurreko mendatea da gaintzakoa. Hor txirrendulari hori, Beñat Urkaregi, eskuinean dagoen hori. Junior mailan dagoen txirrendularik onenetarikoa. Ez da aztea suarra izango, ala? Ingurukoa. Etorkizun bikaina duen txirrendularia gorka. Ala bedi. Eguneko 18ko penditza tarte horretan, zerbait egin du aurrera Schachmannek. Clement Berté, Gurrena Marc Suler, pikin bat atzerago Rudi Molar, eta gero multzo nagusia eta mugimendurik ez oraingoz. Atzean, talde hundian. Aldapa ateratzean daude hemen lanak. Ia zeraingo kasko ikusten da. Enez fio guarekin, ez dakit. Ez dago ba hemen mugimendu usai askorik orantxe bertan. Lasai antzean igotzeko erabaki hartu dute, lehen izan diren mugimendu horiek pasa eta gero. Talde handia doa. Axel Zingler ere hor da. Alex Arambururentzat baldin eta elkarrekin ailegatu ezkero kontrario gaiztoa izan daiteken frantziarra. Clement Berté ziklista txikia, harina, esan dugu, igotzailea. Saikapenean atzerapenarekin da, minutu terdi inguruko atzerapenarekin dago. 37 kilometro terdi. Eta orain arte etapan joa handia izan da, baina hemen ez dago jorik. Hemen irautearekin konforme dira oraingoz. Aldapa tzarra hau aurrera ateratzen ere, bueno, nahiko lan izaten da. Eta, bueno, nik banioen hemen Almeidaren mugimenduren bat ikus genezakeela, baino, bueno. Zerbaitetan hasi da. Hasi da. Eta Lipovicek erantzun du gero, eta hemen Urrutiko intxorrana gertatu da. Urrutiko intxorrak 14 bertara joan eta lauan gelditu zaigu. Baina hasiera polita izan du igoerak. Atzera begiratzen du Marc Sulerrek. Azken zatia geratzen zaio. Etorkizun aldapa bukatzeko. Sigisaga, eskuin ezker, errepide estuan, bazterrak aprobetxatu nahi ditu Marc Sulerrek. Clement Berteren atzetik katalana. Clement Berté aurten estraden erori eta belaunean zauri sakona eginda erretiratu egintzen, odoletan. Jenderen berotasuna badu Marc Sulerrek, gainean da Clement Berté. Hau mendibizikletan hasi zen, eta honek profesionetara Delcorekin
eman zuen urratsa. Horten Andaluzian ibili da baita ondo. Ze jende emana. Atzo erakutsi zain egun, Fermin, Xabier Isasa garai batean horretalen, Einautu Urkarek ikusi dugu, behar bada egunen batean, Xabier Isasa gaur bezala, profesionaletan ikusiko dugun txirrendularia. Berazategi, barkatu, Xabier Berazategi. Hor jende artean. Eta bide batez esan dezagun, Jainango Turreko etapa amaitu dela, eta gaur ere aurran izan dela Xabier Berazategi, 6. gaur. Atzo 12. eren egun 9. Ia multzoa. Buitrago bera uste dela. Bai, Buitrago doa, eta liderra ondoa, Ez da liderra, ez. Kelderman. Edo Kelderman da, Alex Ordoa. Kelderman, bai. Bilko Kelderman da, Fismako aurreratuena. Liderra falta da. Maiotoria, horra gari den Maiotoria Fismako Bilko Kelderman da. Inoseko txirrendulari hori ez da orden. Uste dut Michael Leonard dela. Uste dut, baina oso urrutetik ikusi dugu. Leonard Retzalda Maiotarekin, Kasterikoenaren Maiot. Behar bada. Hori egindu nik, ez dut ordea aurrez aurre behar bezala ikusi aukera igaztu izan. Urrutetik eta helikopteroak eskaini duen irudian ikusi da Ineosko bat doala, handixa marramaten du gainera eta Axel Lorenz egin dut, baina... Lorenz bada beste gizon azkar bada. Bai. Eta ongi doala goitxura nabarmenarekin doa gainera. Almeida eta mugitu diren hementzat aurrean zen. Precaución en el descenso, resalto. Be careful at the downhill speed bump. Txindoki, beste aldete ikusi dugu, bere puntarik, bere alderi zorrotzenetik ikusi dugu. Orain, Larraitza bidean da, Kleman Berte. Larraiztik abaltzizketatik barren amezketara jetxiko dira. Kleman Berte esan bezala mendibizikletan hasi zen. Hauten Andaluzian Torre del Campon amaitu zen eta partan 4. amaitu zuen boskote batean helmugaratuta. Alto de los Villaresko iguera gogorrean nabarmendu zen boskotea. Eta antzen gaurko protagonista, atzetik Rudi Molar eta Marc Suler. Eta uaekoen mugimendurik ez da izan gaintzan. Toren itxura batean, lehen zalantza egin dugu, atzera gelditu ote den, propio egin ote duen, baina uste dut hori ikusita atzera gelditu dela. Marc Suler jotzen ari dela ematen du lehen bezala orain ere, eta ez dela berak propio hartutako erabaki izan atzean gelditzearena. Ez du ematen. Irakurketa hori egingo nuke bintzen. Eta Sasman sartzera, Maiotoria. Oraintxe sartzera. Eta orain ikusiko dugu, berriro egoera klase ditzen den. Schachmanni gertatuko zaio ur ez txikietan, baina ur txikixiagoetan larri ibili da eta ur handietan seguru eskitu egingo da gero Lazkaomendikora bilatzen direnean. Bueno. Hemen da bide nagusian. Zaldibiati Larraitza doan bidean. Eta hemen, aurreko urpila jasota jendearen txaloak eta perotasuna lehenaz gain piztuz. Holaserako gogoz, eta bada zerbait, badenez. Egesan aldapa horretan txirrendularia zerura begira aldapagatik ere jartzen dira eta gurpila altxatzea ordekan baino esfortzu gutxiago kostatuko ez zaio. Klemen, Bertet bera altzen hori? Ez noski. Ez dut uste? Ez noski. Lasterketa buruan horrela. Orain pasaberri dira da. Aurrenekoak eta ez dakit? Ez, hori atzean pasadenen bazen. Oso atzean etzen jungo. Klemen Bertek ez du horretako petarik hartu. Gorka. Eta orain egoera berri bat nik uste du zabalduko dela, tropeltxo horretan behin amezketara jaitsi orduko lautada gune bat dute. Eta, bueno, erasoaldeak ikus ditzazkegu batarena zein bestearenak eta ez harritu tropeltxo txiki bat sortzea hiru txirrindulari hauen
atzetik. Nik uste dut hemen, Gorka egoera berri honekin, atzean lehen Larri Xamar eta atakestuen egon diren talde batzuk lasaitu hartuko zutela. Batetik ikusi dute, Marc Soler ez dagoela izugarrizko kalterik eragiteko moduan. Bera bakarrik behintzat. Salkapen nagusiari begira beraz, Borakoentzat eta Eskilmonserentzat eta hoientzat lasaitasuna uste dut lehen baino handiagoa izango dela. Eta UAE-rentzat ere, uste dut ja apustu segurua ez dela Marc Soler, baizik eta beste mugimenduren bat egin behar dutela. Marc Soler bertetekin joan izan balitz hor nun bai, baina atzerapen horrekin eta igoeran erakutsi duen gabeziarekin ja ez dut uste lehen bezain apustu serioa denik. Kleman Berte, iaz, Erromandiako turrean ikusi genuen antzerako egoeran, atzetik aurrerako egin zuen, bakarrik egin zuen atzetik aurrerakoa, Erromandiako laugarren etapan, 80 kilometrora ordurako iesaldia egina zen, iesaldian Lemen eta Nelson Oliveira ziren besteak beste, haiek harrapatu, denak atzen utzi zituen 52 kilometrora, bakarri jo zuen, gizon honek, Kleman Bertek, ez zuen bere helburu handia harrapatu, azken 5 kilometroetan sartzea zirela harrapatu baitzuten. Eta Karapazek, mantzion, egunari errematea, Leixingo helmugan, esan bezala Erromandiako turrean, geroztik ere agerraldi politak egin ditu Kleman Bertek. Kleman Bertetek, Fermin, uste dut lan bikaina benetan, turrean behin egin zuen, Puy de Dôme Michael Butzek irabazi zuen etapa hartan iesaldian zen, eta 5. postuan sailkatu zen Kleman Bertek. Aurretik pentsatze txirrindula izan zituen, Michael Butz, uste du Laturrere antzela, Mokoric eta Jorgenson, 5. postuen sailkatu zen Puy de Dôme gainean, orain lasterketa buruan den txirrindulari frantziarra. 32 kilometro larraitzen da, multzo nagusia. Aginte hartu du, hola ematen du. Maximilian Schachmann sartu da, hor da, besoa jasota. Laguntzaileari urpoto hartu dio, eta hau, abaltzizketara bidean. Kleman Berte. Hor da, Schachmann. Ikusi nahiko nuke nor den hor lanean da biena. Taldetxoa luze. Movistar. Nelson Oliveira. Oliveira. Ba, honek ere zerbait esan nahi du, Enrik Masek hankatxukuna dituela, eta, bueno, Lazkao mendi berarentzako ez da igoera txarra. Lasterketa, gaintzak bere giltzarri lana egin du behintzat. Lasterketa erabat aldatu du. UAE taldearen apustua zapuztu eginda, Marc Soler orantxe harrapatuko dute Molarrekin batera, beraz UAEren apustua orantxe zapuztu egin dute, eta gero bestalde, uste dut beste favorituek lasaitasun hartu dutela, hori gertatu dela ikusita. Beno, harrapatu dituzte tartean ziren Rudi Molar eta Marc Soler, honen bestez Kleman Berte lasterketa buruan, multzoaren atzealdean Unai Iribarrere sartu da, guk iragarki tarte labur bat egin behar diegu, hortxe abaltzizketa, esan bezala, Kleman Berte bakarrik doa, amezketara jetxi behar dute, jetxira azkarra dute esandakoa, iragarkiak eta iragartera bidean gogoratu gaurko galdera eta QR-a hor duzuenez, erantzun lasai, guk berehala egingo dugu bat berzere lasterketarekin. Aldapa beherako amaitu du. Amezketatik aurrera uartera bidean une honetan lasterketa buruan bakarrik minutu eta 14 segundorekin Kleman Berte, erne hemen hasi da mugimendua, hemen ze ikusiko Schachmann bera Fermin. Aipatzen aritu gara eta gorakoan gibela bota beharrean ibili ondoren esan du honek, gibela burura pasata bota behar dut. Eta berak jodu orain, Maximilian Schachmannek amezketako irteran une honetan eta erantzunean UAE. Jacques del Toro. 30 laguneko multzoa dator horratzean. Burura pasata, baina buru gabe ere ez dakit ezaten gehiago. Larri bili.
UAE 3 lagunekin da, Del Tororekin, Sulerrekin eta Almeidarekin. Blasov ere badatorratzetik aurrera, Sergio Samitirre erantzuten ari da. Hortxe, erasoa jo duen unea, eskuinetik, pelotoiak erritmo moteldu duenearekin batera, Maximilian Schachmann. Uste dut ezinaren kolpea dela, badakila gero Lazkaomendik gora jai izango duela eta mugitze erabaki du, baina uste dut kemena bai soberan, baina burutik eta zuhurtzetik gutxi xamarri izan duela eraso kolpe horrek. Movistar 3rekin da, Castrillorekin, Oliveirarekin eta Masekin. Taldetxoa hemen, a ber. Interesak... Unai Iribar hor da, taldetxoan. Ea zeintzu sartu diren. Axel Lorenz da, Ineoskoa. Hemen txoren mugitzen ari den hau. Osongi Iribar, Lipowitz, oso ongi. Inoizko sasorik onena eta mailarik onena erakusten ari da. Miguel Indurain sarian ere erakutsi zuen, eraulen gora. Brandon McNultyk mugimendua sortu zuenean, gero zulatu batzek nolabait utzi zuen postu hobea lortzetik kanpo, baina gaur ere. Euskal Herriko itzulia ibilbidez serio jarri denean, Unai Iribar aurrean. Hor, etapa maierarako, deskuidan talde bat izaten bada, kontuan izan beharreko bestea, Gregoire da. Frances deiek 5 daramatza. Multzo nagusian. Lasterketa asko ari da aldre besten, Molar ikusi dugu. Castrillo mugitzen orain. Eta beste Romain Gregoire ere bai. Almeidak mugitu beharra dauka, berek ezpada. Zerbait egin beharra dauka, denak Almeidari begira daude atzeko. Alex hor, oantxe sartu da irudian, Alex Aramburu. Eskilmose orain mugitzen. Bai, taldeki dirik gabe, bera ere, Danimarkarra bakarrik. Horain, esan bezala, ordekan, kilometro dezente dauzkate. Berriz ere, Zaldibiaraino egin behar dute. Eta minutuko tarteari eusten ari zaio, alegiara bidean, Kleman Berte. Lan bikaina egiten ari da, Kleman Berte. Lan bikaina benetan. Andaluziako bueltan ere ikusi genuen bigarren postuan Pavel Sivakov atzetik. Tom Pidcock izan zuen atzerago. Eta txirrendulari honen ibilia, orain ordekan bezala lehen igoeran, benetan bikaina izan da. Espainiako bueltan O'Connorrek Junkeran irabazteko etapan 4. postuan sailkatu zen iaz, turrean lehen esan dugu Puigdedonen 5. Eta begira, Hemen Blasov sartu da, zalantza hundiak. Del Toro sartu da, Nelson Oliveira sartu da, Axel Lorenz sartu da, liderra hor doa, Lipovic doa hor, Erne Lipovic entzat eta Borarentzat bikaina izan daiteke, eta horregatik jarri da bere ala orain Blasov hor, gibera bota beharrean. Haze lasterketa, nola haze bueltak ematen ari den hemen, Red Bullen ezinan ikusi dugu, eta orain nola buelta eman dion egoerari. Bandu bian jarri da eta ez du batera iraun. Eta jota geratu dela, gainera itxuraz, ez? Jota indarri gabe geratu dela ematen zuen. Eta hau nork eragin, eta lideraren erasoak. Schachmannen erasoak eragin du hau, bere mugimendua, berarentzat. Segurazki etzen hain baliagarri izango, baina begira ze sortu duen. Eta lanik egin gabe orain gainera. Atzean mugimendua gelditu gabe, Almeida jo beharra dauka. Aurrean Lipovic joan da eta Eskilmosek ere aurre egin du. Almeidak mugitu beharra dauka. Eta minutu erdi inguruko tartea. Orain 17 kilometro izango dituzte, nik uste gutxi gora bera. Eta lautadan, eta... Hemen ere konponbide askorik ez, Gorka, hemen ere konponbide askorik ez, erreleborik ez dio minok ematen, eta bistakoa da. Hor Isaac del Toro dago, begira une oro, zuzendariarekin izketan, hau uarentzat iesaldi hau ez da ona. Hor Lipovic doa eta iesaldi hau uarentzat ez da ona. Eta Alex Aranbururentzat ere, ikusi dugu, Samitier bera ere, Gerrika Goitiak gelditu egin duela. Hor Mar Sulerratzean gelditu da. Izterrari, bai, karranpak edo, izterrari heldu dio. 25 segunduko zuloa. Lipovic eta Almeidaren artean. Aurrean, Red Bull Bora talde lanean, eta atzean, uek egin beharko du. 13 laguneko multzoa, Lipovitzekin, Del Toro, Lorenz. Lipovitzekin, Blasov ere bai, taldekidea. Bargil ere hor da. Iribar ere bai, Unai. Harold Tejada ere bai.
Liderra, jakina, Mailotoria, Maximilian Schachmann, Leo Bizio, Decathlon Agebierrekoa. Lasterketa buruan doan bertaren taldekide alegia. Eta Barren Bargilere aurrean da. Eta Jose Manuel Díaz, Burgoskoa. Andaluziarra, aurrean baita. Eta minutu erdia. Atzeko ekiko hauek. Eta bueno, Fermin, bi euskaldun ezagunenak jokoz kanpo gelditu zezkigu, baina hemen beste gazte bat azaldu zaigu. Eta bueno, askotan esaten da, euskaldunak baldatoz, begira hemen Unai Iribar dugu, World Tour lasterketan, etapari orain arteko gogorrenean, eta ze lekutan doan, ez? Oso ongi kokatuta, hanka honekin, eta bueno, esperantza txiki bat ere, argi izpi bat, ez? Dugu. Albiste pozgarria zalantzarik gabe. Euskal txirrindularik onenak 30 gora giratzen ari dira, hortxe mugo horretan dago Alex Aramburu hor ikusten duzuen gizona, eta Igor Arrietak, Unai Iribarrek, Oier Lazkanok, Urko Berradek, txirrindulari horiek bete behar dute pixkanaka adinean gora egiten ari diren, Mikel Landa, Jon Izagirre, Pello Bilbao, eta Enparauen lekua. Horren Enrik Mas, atzeko taldean. Eta taldea itxiz bere taldekidea Castello. Eta Buitrago, Baringoa. Eta aurrean Blasofek eman egin behar du, nik uste dute atzera begiratu gabe, ez da egoera bat ere erraza, egia esan, atzean gurpilean oso txirrindulari garrantzitsua dauzkalako, baina Lipovitz hor dugu, eta interesa nik uste du garbia dela, eta eman, eta Lazkaumendi barrenera. Eman ustu arte. Bai. Ustekabean, haze egoera bizteratu den hemen. Gorakoan gertatu ez dena, behin amezketa atzean utzita. Alegiko esprinta, Isaac del Toro lehiatzen. Isaac del Toro, Lipovitz eta Schachmann. 3-2 eta segundo bat. Banatu dituzte 3 artean. Bertek hartuko zituen, bai. Hauentza beraz, 2 eta segundo bat geratu dira hor. Beraz, Schachmann segundurik gabe. Hori da. Del Toro nintzat eta Lipovitzentzat zauden apurrak. Aurreko esprinak goratu. Marsuler izan dela lehen biziko postua. Alegetik ikastiketara. Tartea laburtu da, Nazionat bat zaharrean. Almeidaren eta Eskilmoseren talde txori, Alex Arambururen talde txoa, talde txonetara gerturatzen ari da. 25 segunduko tartea orain, 24, begira eta Del Toro zai, atzean lan egiteko, lehen esan dugu, uarentzat ez zela bat ere egoera aproposa. Pentsa zenba kilometrotan izan duten den alde, berezekin Marsuler aurrean joan denean, eta Schachmannen mugimendu horrek den aztoratu du, eta uarentzat egoera erabat irauli du. Ez dakit aizea zertan izango den, ego aizea baldin badu, bakarrik gorria ikusi beharrean da. Kleman Berte, aizea aldaketa iragarri dute, iparra izango dugun hemen inguru honetan, oraindik ego puntua duela esango nuke, gauden leku honetan, helmugan, orain hor. Hemen aurrean ditugun ikurriak eta alado debeintzat etzan da, Fermin. Horraztua, egualdeko aizeak egiten die. Hala bada, aizeak kontra izango lukete. Kontra, bai. Orain. Hala bada. Eta hemen Blasov, 15 segunduko tartea baino ez, ari da egoera konpontzen. Amabilagun. Isaac del Toro geratu egin baita, eta hortxe da, Isaac del Toro. Ja da laguntzeko pres da. Eta honek errelebo indartxu malu dut. Eta bai. Honek gaitasuna badauka, esango nuke Blasofek baino gehiago. 20 segundoko zulua dauka, izteko. Honek jarri duen erritmo orain oso bizia da. Oso bizia.
Eta Samitier bera ere, nik uste dut hor bere atzean dago, beraz txandaren bat ere emango dio, eskatuko balu. Hogei segunduko zuloa. Lipovitzen, Alex Aranburu, Almeida eta Eskilmoseren talde hoien artean. Eta ze garrantzitsua, egoera honetan, lasterketa doan bezala, autora gerturatu, urpotoak hartu, zuzendariaren aginduak entzun, eta gel bat, 2-3 behar direnak hartu, eta segituan muskuloak, giharrak, hidratoz betetzeko, ez? Erregaia botatzeko, gero gihar horiek behar bezala uzkurtu daitezen eta energia sor dezaten. Eta bide batez, arnasa edo auspoari segundu batez behintzat buelta emateko aukera ematen duen, bultzadatxoa ere bai, Gorka. 25 segundo. Axel Loranz, talde txoitxiz, 23 urtepekoetan munduko txapeldun izana da, Axel Loranz. Nelson Oliveira, Guillaume Martin, Tejada. Eta txukun ari zaio eusten aldeari bertet, Orain geisten ari da apur bat, baina... Geisten ari da, bai. 20 segundo. Hortxe dago, sokatira horretan. Baina, une batez, larritasun pixka bat eta urduritasuna eragin dute UAEren autoan. Gauzak irauli egin dira. Lehen batek aurkia izan du bestekin frentzua eta gero Bora talde agintera pasa eta larriantzean UAE dabil orain. Eta Red Bull agintean Lipovic aurrean duela. Baliarren urtegia. Bai jauna, eta atzean, pare-parean, txindoki. Alde guztatik ikusten ari gara gaur txindoki. Ertz guztia ezagutzen ari gara? Txindoki leku guztietatik ageri, altzen? Ez, Gabiri! Ibirko urtegia. Eta hau giroa, hau eguraldia. Berriz ere esan da. Eta haren pareko lasterketa ari gara ikusten. Ezin hobea. Gozatzeko modukoa. Atzago konturik ez da gaur hemen. Ez. Eta hau baino hobeagoak ikusiko alditugu. Asko ez. Itzuli honetan diote. Kostako zaigu. Azkeneko etapa izango du, Gorka? Azkeneko etapa beti izan da itzulian. Eibar inguruan egiten etapa hori ikusgarria. Zail da bentsat, gaur bezala txirrendulariak gorputz usten ikustea. Egorretan, Tremon Berte. Txalogarria benetan egiten ari den apustua eta erakusten ari den sasoia eta kirol maila. Errendimendu oso altuan doala esango nuke, atzean pentsa ze txirrendulari ari diren leian adarrak hautsi beharrean lanean, eta Bertetek oraindik buruari eusten dio, kilometro askotan egiten ari den lana da hori. 11 lagun, Blasov buru dutela, Blasov, Lipovic, Schachman. Hor da, Barren Bargil, Guillaume Martin, Unai Iribar, Harold Tejada, Jose Manuel Díaz, Leo Bizio, Frantziar gaztea, eta Axel Loranz, eta Nelson Oliveira. Patxi Bila aipatu dugu eta Peio Olaberria ere bai. Red Bull taldeko eta ere zuzendari aurten berria. Goierritarra bera ere. Mutilloarra. Hor izango da. Profesionalizana bere garaian. Muriasekin, ala? Bai. Borka? Bai. Zuzendari lanetan, arrobetik hasi eta orain goi mailara ailegatu den gizona. Euskal Euskadi utzi eta urten Red Bull Boran ari da lanean. Bea sainen bizi dena. Hori ere bai. Hori ere bai.
Eta une honetan, behin-behineko lidertzan izango genuke Florian Lipowitz. Blasov lanean gogotik hemen Lipowitzentzat. Lipowitz, bigarren postuan dagoen gizona. Schachmann horbere gurpilean izketan bi alemaniarrak. Txanda euskatuko dio, eta baina Schachmannek ez dio. Ez dio, jakingo du. Bereak eta ikusiko dituela Lazkao mendin, eta esango du, ni hemen gehituko neok. Baina Blasov ondo, Ondo Blasov, oso ondo. Mandu behin egin duen egin eta gero, baina ez, ailegatu egin da. Liernin geratu da, bai. Liernin erabalertu, baina gorputzari buelta mandio, iztan denez. Hemen Kelderman eta Ben Tulet, Visma taldeko bigizonak. Oskar Onley ere hor da. Xampusen, astanakoa. Eta Kofisen laguntza, Hemen Ala Filip. Ala Filip, era bai. Isaac del Toro atzera pasata. Berteri gerturatzen nahi zaio talde txau. Oso antzera doaz denak ere, Jazarpen proba. Begi biztan. Eta beste, bai, begi biztan. Ja, minutoria baino zertxoa gutxea gongo da. Baina, honela Lazkao mendi azpira iritsita, Lipowitzentzat mesede, Handia gainera, Lipowitz aurreko igoeran ere, gaintzan gora ere, indartxu ikusi dugu. Almeidari, berak erantzun dio ondoen. Eta Unai Iribar multzo honetan, Euskaldun ikonena gaur. Unai Iribar, atzeko multzoan dator bestea, Alex Aranburu. Zenba kilometro egin ote ditu, Unai Iribarrek inguru hauetan. Eguneroko lekua du, entramentu gunea. Kenfarmako beste bat, bada bigarren multzoan. Kobo, uste du. Den Kobo egin du nik. Bai, Iban Kobo zen. Eta oso ongi taldea, Oso ongi, berriro ere, iazko, bueno... Del Toro Larri da Bilor. Eta Samitier geratzen. Bigarren multzo horretan taldekideri gabe geratuko da honen bestez Alex Aranburu. Del Tororen lana ez da guk uste bezain eraginkorra izan, Ze Blasovek asko zero beto utzi dio denboran, maila altuko lan horri, asko zero beto gainera. 20 segundora geratu da, honetan bigarren multzoa. Asko jotakoa da, etapa hasieran ikusi dugu asko mugitzen Del Toro, eta horrek ere bere ondorioak ditu. Hauxe da, benetako jazarpena. Eta hau Magnuti esango nuke. Oko errezpanez. Bai, zanpatu hiek arena dira. 12 kilometro. Laugarren postuan da Joa Almeida. Azesu atera behar duen Lazkao mendin gora. Atera beharra dauka. Eskilmose ere taldekide batekin aurrera eginaz. Txasondon, honetan hauek. Wayne Simons du hor aldamenean Eskilmosek. Estatu batu harra. Alex Aranburu. Enric Mas. Movistar beste birekin, Oliveirarekin eta Castrillorekin da, multzo handi honetan. Buitrago ere hor da, Ala Filip ere bai. Jose Manuel Díaz Burgoskoa. Eta hemen Bertet. Ibaresen Bertet. Aramako bide gurtzean. Aramaltzako bide gurtzean. Burua ere ezker eskuin. Bai, asko mugitzen du. Denbora da Arama, Edan beharrean, gaur bero honekin lehen ikusi dugu 24-25 graduko temperatura eta urteko lehen dabiziko bero aldi hauek gainera gorputzari ere areta gehiago erasaten diote eta hidratazioa zaindu beharreko ezinbesteko ezaugarria errendimenduan pot egingo ezpada. 9 kilometro geratzen zaizkio aldapa gorasteko eta gorantza egiten du gutxi, oso gutxi ordiziatik Zaldibiara bidean, haizea kontra. Hay que reducir el tiempo con ese grupo, hay que echarles mano antes de la última pasada de ahí de Lazkao mendi, Apretamos ahí, vamos con los demás, hay que cogerles y venga, así luego nos la jugamos con Alex. Venga, con 2 huevos ahí, ven, va. Hogeita 2 segunduko zuloa dago. Aurreko taldetxoa eta tropel nagusiaren artean, eta alde hori bera, Bertet eta urrengo taldetxoaren artean. Ejauna. Hemen da bide gurutzean. Keman Berte.
Lehen Zulerrekin eta Rudi Molarrekin izan da hemen. Gaintzan gora geratu da bakarrik, Grossi bakarrik ari da etapa egiten, frantziarra. Eta Zaldibiko zubi estuan sartzeko mesede ederra bai, talde txikietan joatea eta ez pelotoia bil egin eta tensioz beteta eramatea, Eta aldapa dago, Lazkamendin, aldapa dago. 2000 Bat baino gehiago Ormaren kontra joko dira. 2009an igoko zenuen Euskal Herriko itzulean, orduan sartu zuten aurrenekoz. Lazkamendiko igoera Zaldibeti gora. Luis Leon Sánchez egira zuen Bai, eta igoeran Kunego izan zen buruan, eta Purito bere gainean, eta gero jetxieran talde bat antolatu zen. Samuel Sánchez. Toni Kolom ezaltzen hor, Katiusarekin. Baliteke, aurrean buruan Kunegoren gandik segundo oso gutxira Purito Rodríguez, gero beste lauzpabos lagun, beherakoan Samuel Sánchez tartean zen, jetxeran elkartu eta gero Luis Leon Sánchez izan zen errematatu zuen. Eta egun hartan zu iesaldian, hanpoko maiotarekin. Eta gogoan Branko Manalti lehertu da, beraz UAEk ez da ginoren laguntza izango duen orain hor lanean aritzeko. Del Toro jota zijoan, orain Magnarti geratuta. Larriberdo Almeidak. Lehen Zuler gelditu da, Karranpekin. Era bat aldrebestu zaio egoera, UAE taldeari. Hor dagoa jo du eta orain Larri. Gidoia eurek idatzi dute. Hola, Del Toro. Del Toro eta Nelson Oliveira lanean. Mauri Van Sebene antere hor da. Castrillo. Nelson hori da. Eta atzean, bere gurpilen Enrik Mas. Eta Del Toro gere potxe egin du, Kostaza aio Movistarri sartzea, Del Toro gere potxe egin du. Lehenago sartu barko zuen. Hor, begi biztan dituzte, 15 segunduko zulua dago, 15 segundo. Bi taldetxo nagusien artean. Baina bere pieza guztiak erreditu ibilbidean gaur UAE taldeak. Liderra, Almeida bakarrik gelditzen da taldetxo honetan. Eskilmose, Quinn Simons ere orain, erritmoa jartzen. Baita Grupama taldeko gizonak ere. Hemen Braz, lehen da biziko postuan doan hori. Eta Di Gregorio, ez aztu. Romain Di Gregorio ordoa, Francesc Deieko gizon azkarra. Almeidak maila emango aldu, zergatik. Txakalaldiren bat harrapatzen badu. Beste gizon azkarra, Axel Zingel. Bismakoa. Bismak beste bi ere badana matza. Hungariako txapelduna, tartean. Alex Aramburu ere, hor da, ez aztu. 10 segundura laburtu da zuloa. Honek oraindik 20 segundukarekin eusten dio. Oso ongi, Oso ongi. Sekulako maila ematen ari da Clement Berta. Buelta uste bakarrik ari da egiten. Bai. Ez du doakoa Andaluziako bueltan egindako bigarren postua. Buidedonen 5. izan zenturrean, 4. Junkeran Okon horrek irabaztako etapan. Eta hortxe Lazkao mendiko igoera, lehen da biziko kilometro eta erdia du benetan gogorra. 16-17 eta tartetxo batzuetan 20ko penditzare topatuko dute. 4 minutu eta erdi inguruan, edo hortxe biliko da buelta horretan, segurazki beharko duten denbora. Betik gogoraino. Gehiago. Elmuga mendate pankarta ikusiko duten lekuraino, Kunegok 6 minutu pasatxo behar izan zituen. Tarterik gogorrenean, zuk esan duzuna. 4 erdi gozuten, orain urne gozutenean. Orain urrena ere etzen horrelako etapa izan, Ez, gutxi gora berako denborak erreferentzia batzuk emateko. Alegia, esfortzu laburra eta intensitatea handian egin beharrekoa dela. Adibideko saietz bidean orain. Laste hartuko dute eskubira. Eta hortxe bat egingo dute, baina arazo bat egongo da. Igoeran jendea, estua, aurreko taldetxeko txirrindulariak geratuko dira, atzekoak aurrera egin nahi eta tupuste egingo dute, nik hala uste dut, eta ikusiko duze gertatzen den. Aurki Zaldibiko zubia. Hemen da. Hauxe da jetxiera, hauxe da sarrera. Eta hauek ere laster Ipolitzen taldetxoa, Schackmannen taldetxoa, hauek ere aurki dira. Bilgune itxia,
eta ez du, hau aldapa hor hasi da. Eman bertea, hasi da, Lazkaomendiko igoeran sartuta ja da. Eta hauek ere bai. Orantxe, zubia pasa eta aldapa. Bikain, Blasov, bikain. Sekulako egin du egia esan. Lehen zuloa izteko eta orain aldea haunditu edo gutxienez eusteko. Eta dena bat egin da. Eta lidera ere aurrean, Maiotoria ere aurrean, Schachmann. Egia Tejada. Harold Tejada. Lipovic bere gurpila sartu nahirik eta Schachmann bikain. Schachmann bikain erantzuten oraingoz. Ez du guaintzat hartugu lehen erasoa jo duenean, baina begira zer eragin duen eta nola dabilen orain. Almeida ez da geri, aurre hontan. Gaintzan bai, aurrean egin du igoera Almeidak, hemen ez da aurrean egeri. Aurrera pasatzea kostako zaio, jende asko dago, eta... Auri Van Zeven atemenatzen gelditzen, Quinn Simons ere bai. Rudi Molar ere bai, lehen buruan ibili dena. Van Zevenan bere oiko ibilira dantzariarekin. Leku aterako aldu. Schachmann bikain, Schachmann hor dator Schachmann. Lipovitzen gurpilari itxatxita. Ala Filip ere bai, Erne aurkari gogorra dago horre dozenentzat. Guillaume Martin ere ikusi dut. Begira Schachmann, gaur ikusi dugun bezala ikusita gero, hau bai dela harrigarria. Tejada berare, metro pare bat galduta orain ezinean. Bi alemaniarrak bertet harrapatu nahirik, Lipovic eta Schachmann. Alex Aramburu bera. Aurrera egiten ari da Alex. Roman Gregoari du, Eskilmos ere bai. Ez dago alde handirik. Alex aurrera, Aurrera doa bai. Aurrera ari da egiten. Atzetik aurrera. Atzeko taldetik aurrera. Bikain Alex Aramburu benetan. Lehen una Iribarri izan da buruan eta orain Alex Aramburu hartu dio tartea. Euskaldunen ordezkaritzari dagokionez. Lipovic. 6 kilometro eta 6 metrora berteta harrapatu dute sailkapen nagusiko liderrak hemen buruan. Schachmann, Almeida ez da partibiliko eta hirugarrena Lipovic. Hortxe da galdaparik handien Alex Aramburu hirugarren postuan oraintxe bertan zulo izteko zorian dago Alex Aramburu. Hor zulo handitzen ari da erditik atzera, Buitragore atzera gelditzen ari da. Hemen Lipovic, erritmo estutu den, eta harrigarria benetan Schachmann ematen ari den maila, horta torra Almeida atzetik aurrera. Kusi dugu Almeida bai, Enric Mas ere bai, bere aurrean, Romain Gregoar ere hor aurrean dator. Alex Aramburu, gerturatzen ari da lasterketa burura. Hau da unea, Hau da unea. Ikusten badugu, hau da unea. Eta jetxieran, abantaila izan dezake Alexek. Inork baino beto ezagutzen baitu Alexek. 8 lagun, bere izten ari dira, Kelderman eskuinaldetik zulo itxinairik. Ilan Van Bilderreran dator. Lipovic ari da, buruan aigora egiten eta zuloa izten, Alex Aramburu, Almeida atzetik aurrerako bidean, Enric Mas eskuinetik ere aurrera egiteko gogoz. Eta Schachmann, benetan igoera bikaina egiten ari da. Aze aldea, gaur aurreko mendatetan ikusi edo orain ikusi liderra. Almeida ordoa. Orain eskuriga bere jarri da une batean Almeida, Eskilmoseko 6. postuan da Almeida. Gelialditxoa orain. Gogorna bota dute, gogorrena menderatu dute. Orain sasi ordeka, gorantza egiten duen sasi ordeka. Erni Alex! Venga Alex! Mugimendua izan daiteke! Alex Aramburu erritmoa bizitzen ari da, Schachmann bera ari zaio. Erantzunaian, Gregoar gurpilan duela. Alex Aramburu, Schachmann eta orain Gregoar. Erne honekin hau ere mugimendua da eta Erne honekin. Eta uniere erantzun egin edo Schachmann. Eta zulo guztiak izten ari da. Schachmann lan zoragarria eginez. Aze etapako azken zati egiten ari da liderra. Ikaragarria Schachmann, etapako azken. Mandubin gora eta nola ikusi dugu. Geratuta, taldetik kanpora. Alexek puntu badu, Alexek puntu badu. Eta Schachmannek ere bai, begira. Berari da estutzen gainera. Schachmann, maixuki jogatzen ari da gaurkoan. Bueno, ez da harritzeko eta berak... Jetxiera! Guk baino beto ezagutzen du bere gorputza. Orain pixka jetxi eta aizkeneko maldatxo bat dute orain, Bai. Eztarriak erabat urratuta, hainbeste arnasa bero hartu beharrean, bihotzak lertzeko zorian, hankak antxika, haze sufrimentua dagoen hor, gorputzari buelta emanairik. Helmugarako 5 kilometro eta 5 metro baino ez dira falta eta Euskaldun bat garaipena lortzeko aukeretan da hor
buru-burua jarrita, Alex Aramburu. Orain aldapatxo bat dioko dute, Lartxai elkartera ailegatuko dira, eta bai, handia behin ura gaindituta, dena berantza izango dute. Alexek badaki hori, Ea. Alex Aramburu gogoratu, etapa irabazia da, Sestaon, jetxiera batean egin zuen tarte Alex Aramburu egun hartan Astanako mailotarekin. Liderra berriro jotzen, Almeida atzetik zulua isten. Schachmann ari da gaur ere ustekabeko etapa egiten. Alex ondo kokatuta. Hor dator Lipovic, garapen luze-luzera. Almeida eraso, kolpe bortitza gainera, bortitza. Atzera begiratu du, zulutxoa egin du Lipovic dator atzetik aurrerako bidean. Aldapatxoa baliatu du tarte egiteko, gordeta zuen erritmo aldaketa hori egiteko, orain gain behera, Almeida bera buruan azkenean. Ibilian, azaldu da Almeida berzere aurrean, eta erne metrotxo batzuk hartzen ari da. Alex Aramburu ordoa, laugarren postuan, une honetan. Oso berea du Almeidak hemen egin duena. Mendateak izan 10 kilometro edo 2 kilometro, baina beti mendateren azken zatian bakarrik agertzen da txirrendulari kontu gardara. Almeida atzetik Eskilmose, Aramburu, Lipowitz, Enric Mas, Gregoire, Maximilian Schachmann liderra. Atzean ez aldute, zalantzarik egiten bestela gizon honez zulua egingo du. Jetxieran ere trebea da eta honek ez du amore emango. Berea du adorea eta kemena. Schachmann bera atzetik orain. Tarte hori janairik. Schachmann bikain, zoragarri benetan gaur liderra. Zoragarri. Zoragarri ikusita gero, hori da. Hau, aldez aurretik hori ikusi ezpagenuen, ez ginateken hainbeste harrituko, baina nola ibili den ikusita, horrek harritzen gaitu. Hau zati azkarra dugu, jetxerak, zati hau sigisagatxua da, Biurgune itxisamarrak eta penditzen dira. Alex azaldu da. Eta Almeidarekin bat egitela do Alex, Portugaldarraren gurpila bertan du, une batetik sartuko da. Akordio bikaina izan daiteke hemen. Bai, horixe. Batek aldetxua lortu sailkapen nagusiari begira, bestearentzat etapa. 10 segundo daude, helmugan garailarentzat, 6 segundo bigarrenarentzat, 4 hirugarrenarentzat, Alexek etapa du helburu, eta Almeidak sailkapen nagusia, hau, Biurgune itxia, azken zatia, orain txamaituko dute zuzengune bukatu, Biurgune eskubira eta errepide nagusira egingo dute. Hauxe da, azken Biurgunea. Lipowitz, Schachmann. Alex Aramburu hor da. Almeida ez da geldituko, Eta Alexek. Sartzen den. Laguntzatxo ematen dion eta Sestaon egindakoa berritzen duen. 2 kilometro. Hemen daude, Euskal Txirrendularitzak 2 urte daramatza etapa garaipenik gabe. 2022an batez 2 lortu ziren. Pello Bilbao eta Jon Izagirreren eskutik. Gaur berritu daiteke palmares hori. Eman dio, pasada zera, Alex. Bien artean konpontzen diren, bien zabaitago saria. Almeida bizkorra balitz, dena eman beharko luke. Schachmann atzetik aurrerako egiten ari da berriz ere, baina bera ere laguntza eskatzen ari da. Gertu daude. Ia horiek ere esfortzuz bete-bete eginda legatzen diren, jan egingo dituzte, gainean. Ara, Biurgunean gaizki. Almeida gaizki, Alex Badoa, azken kilometroan sartuko da hortxe, ertzainetxearen parean dago azken kilometroa. Almeida harrapatuta atzekoak ere zertxo baina zaitzen diren. Alex metrotxo batzu badauzka. Aldapa bera egiten duen pixka bat. Orain bera eta pikin bakora, eta azken kilometroan sartuta da, Alex Aramburu, tarte txiki batekin. Almeida harrapatzea izan daiteke gaikoa. Almeida harrapatu eta lasaituko balira, Alexentza zulo onditzeko aukera. Alex, begira, Almeida nora joan dan. Almeida ezkerrera joan da. Okerreko aldetik hartu du... Zulo onditu egin du Alexek. Alex Aramburu, metrotxo batzu gartu talasterketa buruan Atzean gelditzen ari dira. Beharzaingo etapa irabaztear da ezkiokoa. Atzean gelditzen ari dira. Seguro da Alex Aramburu. Seguro denez, Alex Aramburu Kofidiseko mailotarekin aurreneko urtea du eta zer da eta itzulian bigarren etapa garaipena lortzear dugu. Etxe inguruan.
Eskiotarra etxe inguruan, ordu azken bihurgunea, eskubira bihurgune itxia, eta hortxe dauka pankarta parez pare. Venga, Alex. Atzera begiratzen du, bai. Esapetik atzera begiratu du, erreferentzia jakin ditu. Hankak minez, antxika dara matza, baina hor jarraitzen du Alex Aranburuk. Hauxe bihurgunea. Balentre egiteko zorian dago. Ia. Hemen da, ia zuzengunea azken, zuzengunea begibistan du eta berea du. Etapa garaipena Alex Aranbururentzat. Izugarria. Itzuliko 3. etapa ikusgarri izan da eta zer da eta etxeko batek. Emango dio errematea Alex Aranburuk irabaziko du Beasainen. Etapa hundia, etapa gogorra, etapa lehiatua, sailkapen nagusiko gizonen arteko lehia estua eskaini duen etapan. Ospatzeko beta, izango du gainera, ospatzeko beta! Sestaun irabazi zuen eta gaur Beasainen jasoko ditu besoak Alex Aranburuk. Bikaina! Gregoar 2, Schachmann 3, Bekon dela. Almeida 4, Alex Aranburu garaile. Ba, ikaragarria. Ikaragarria izan da. Esan du, hasieratik nola zijoan, kokatuta, lasterketa zijoan bezala, gogortasuna, beti hor zijoan. Xabierrek ere aipatu du, hitz bat esan zuela, etapa bat, Beasain, eta hori oso zaila da egitea. Alex gaur egin duena, izugarria da. Askotan izan dugu, txirrendulari batek garaipena lortzeko duen zailtasun nagusietako bat favorito izatea dela. Eta jende guztia jakingo zuen, hemen ingurukoa izanik, arriskutsua izan zitekela, ibilbideak ezaugarria proposa zituela berarentzat, aldapa laburrak, jaitsida arriskutsua, lasterketaren ezagutza, eta favorito nagusietako bat izan eta sekulako erakustaldi eman du. Askotan azpimarratu izan dugu eta ez orain bera hemen dagoelako edo bere anaia lasterketan dabilelako, Izagirretarrak lasterketari antzeman egiten ziotela, txirrindulariak zirela, irakurketa egoki egiten zutela, ba ez dakit. Aldamenean maisu izan dituelako, baina uste dut gaur, Alex Aranburuk, indarra, gaitasuna, baina lasterketaren irakurketa bikaina ere egin duela. Taldeek izan lan hain do, denbora guzti nuken behar nu guzti eta egizan eskelak ematea gertu batzak. Zer den errepidea eta bidea ondo ezagutzea, Alex? Bai, bueno, azkenean, hasieratik anea oso zerrebidea, eta katxira da jogera, eta gaitasuna izatea. Ezagutza, gaitasuna, motivazioa, garaipen batek, horrelako etapa bateko garaipen batek, ezaugarri asko eskatzen ditu. Eta ezaugarri bakoitza gainera, bere neurria behar du. Ausardiatik gehiegi izan ezkero eta gaitasunetik gutxi, ezer gutxi lortu daiteke. Hor, formula perfektua lortzea oso zaila izaten da, eta hori Alex Aranburuk lortu du. Etapa haundia irabazi du, haundien aurrean, eta haundi dela sinisten hasi behar du. Demoraldiko aurrenekoa du. Larun batean Indurain sarian aurrean izan zen, 5. amaitu zuen, erakutsi zuen, ia prestegoela, itzulirako, ba, gaurria argi geratu da, duen maila, Golturreko garaipena, iaz 2 garaipen lortu zituen, azkenekoa Espainiako txapelketa izan zen, esan dakoa, demoraldiko aurrenekoa, Beasaingo etapa eskiotarrarentzat. Bikain. Almeida baldarri bilida etapa bukaeran, Oso baldar. Hori ere alde izan du, Alexe. Bai. Almeida hor biribilgunetan. Gaizki bilida, gaizki. Oso baldar. Baina, bueno, Ez Alexek egin beharko egin du. Txirrindularitza horrela da, eta bueno, Alexek ikusi du gaitasuna bazuela, hor zen, Almeidarekin berarekin zen, eta begira, garaipena lortu du eta izugarria. Hortxe, etapa sailkapena, Alex Aranburu, Romain Gregoar, Schachmann, Almeida, Mas, Eskin, Mosek, Elderman, Lipowitz, Steve Kras, Ilaman Bilder, hau denak 3 segundora helmugaratu dira. Schachmannek gainsari hartu du, beraz, lider da, seguro eta merezi du gainera,
egin duen etapa egin da, merezi du maillot horiarekin jarritzea Maximilian Schachmannek. Sailkapen hori ofiziala izatea espero dut. Zeren uste dut nazioarteko txirrendularitza elkargo epaileak halako eztabaida batean ere badabiltzala. Beasaingo sarreran biribulgunean konturatuko zineten Alex Aranburuk eskuinetik egin duela eta ezkerretik egin duela beste guztiek. Errepide ofiziala eta ibilbide ofiziala ezkerrekoa zen. Eta bigarren postuan Roman Gregoire egonda, ez dakit zer izango den. Baina edozein moduz, hemen oraintxe aurrean daukagu errepide liburua eta eskuinetik zegoen pasoa. Eskuinetik zegoen, baina egia da gero ikusi dugunean. Eguneko protagonista, Alex Aranburu. Begizkota zenuen etapa garaipena etxean eta azkenean lortu duzu, handia egin duzu. Zorionak, Alex. Eskerrik asko. Hasieratik, begizkotagoa dela zen, baina zai izan ez irabaztea. Jende asko egon da, hasieratik oso azkar ibili gara, arazo mekanikoak bai eduki ditut hasieran. Pixka hankazko hasi da egune, baina oso ondo aurkitzen nintzen. Bukaeran buru dut zeukideu azkeneko subida arte, eta esan oso hanka honan ezken eta atera egin da ez. Ez dakit espero zenuen hasieratik horrelako osua izatea etapa honek? Ez, egia esan nik uste non Santagaida arte hola pixka bintzat nahiko lasea junguzala egune, baina hasieratik oso azkar ibilia eta azkenen oso pozik. Azer nolako abantaila den, ez da, etxeko karreterak eta etxeko errepideak ezagutzea. Azkamendiko igoera hori eta bereziki jaitsiera. Bai, azkenen aberak aldein dut, ikusi dut artetxoa atea dola Almeidak eta gizon importantea zen. Eta, saiatu inez beraka, beti ere gero esprinetxe txemazu, itxitzen dizue, ofrena, bestea, omia gauza. Eta, mandotera da. Eta azkenerako, gozatzeko eta ospatzeko tartera izan duzu, hori ere eskertzekoa da. Bai, momentu aterantzea betuet galditu nez, ostra bazpare bani jo berrize pedaleatzen, baina bai, disfruta dut bai. Eskerrik asko, Alex. Bai, eskerrik asko. Alex. Eta segi dezala, garaipenaz gozatzen Alex Aranburuk etapa egin du, eta etapa egiteaz gainera gaur errematatu egin du, ze askotan egitea ez da aski izaten, gero besoak jasotzeko. Sí, era una etapa que teníamos marcado, pero luego es muy difícil rematar. La verdad que me he sentido muy bien todo el día y hemos tenido suerte. Orain ari gara irudia ikusten, Xabier aipatu digun carretera, no esa biribulgune horretan gertatua. Eta gainera epailek esan digute, Fermin. Mezu bat jase dugu, epailen artean eztabaida dagoela. Eta ikusi egin barko da Grupamak elegiteren bat jartzen duen edo ez. Liburu ofizialak ordea eskuinetik bidaltzen du. Hori da. Eskubitik, Alex sartu da eskubitik. Hori da. Hor dago okerra, liburuak eskuinetik jartzen du, eta aldiz gero antolakuntzak, señalizazioa eta bidegurutzeko kideak justu ezkerreti dauzka. Horregatik nonbait egon daiteke eztabaida. Baina sailkapenean Alex Aranburu ageri da. Nik esperientzaren arabera beti liburua ofiziala da. Liburua dioena liburuak eskubitik dio, Alex Aranburuk eskubitik egin du biriburuneko sarrera, eta hor dugu. Etapa garaile, sailkapen nagusian Schachman, 4 segundora orain Lipowitz, 4 segundora Almeida, 15 segundora Van Wilder, Eskimose amaseira. Sailkapen nagusian, ibilian, Schachmanek tartea gizendu egin du. Asko ez, baina gizendu egin du. Izugarria egin du Schachmanek. Benetan ez sinestekoa. Gaur, nonbait etapa hasieran gorputzaldiz eta kaskar xamar ibili da, aurreko mendate horietan. Sekulako zalaparta izan den mendatetan eta estu eta larri ikusi dugu, tarte askotan eten da, taldearen aldetik batzutan salduta bakar xamarrik ere bai, eta Soudal taldeak ezin izan du lan handirik egin, baina oraintxe bertan hemen, gorputzari buelta ematen ari den arrabola gainean ikusten duzuen txirrendulari honek, azken kilometroetan batetik maixuki jokatu du, inora etzi joalakoan, eta segurazki bakarrik joan ez izan balitz, etzikoan inora, baina bere eraso kolpearen ondorio sortu da taldetxo erabakigarria, han sartu baita beste Lipowitz eta Lipowitzekin batera Alexander Blasov, Red Bull taldeko txirrendularia, haiek aurrera egin dute, Blasovek sekulako lan egin du, eta ataka oso estuan jarri dute, UAE taldea
eta Almeida bera. Beraz, gaur, benetan gorputzaldia eta estrategikoki azken kilometroetan zoragarri jokatu du Maximilian Schachmannek. I said in the race to Sepp Kuss, feels like it's Sunday tomorrow. I expected that stage on Saturday, not today. It was pure carnage. It was very hard. From the start, we never really had a breakaway, a clear. There was never like a controlled situation. It was pure racing from start to finish, and therefore very hard. You did a great comeback because we saw you in Mandubia at the bottom of the peloton, and in the last kilometers you were full gas. Yeah, well, in the middle I was a bit not struggling, but I was very hot. Recently it has been so cold, and suddenly the summer is here, so eventually I got a bit of water to cool down, and I felt much better again. And then at the bottom in the valley towards the last climb, I felt that everyone was a bit here, muerto, and so I tried it. I created a group, and we made it in the final. In the final, Alex took the right side of the roundabout. We took the wrong. He did better, so he won, deserved. But you finally took 4 seconds in bonuses. Yeah. Better for you, because now you have 4 seconds to Almeida in the GC. It's true, but I think that Florian Lipowitz took 2 on the road. So he came actually close. He was in virtual yellow, then I got it back. It's still a very close fight, yes. But you are in a really good shape. Yes, I'm feeling good, but I think everyone was quite suffering today. So no, I'm good. Let's see day by day. And tomorrow, another hard stage. Yes, tomorrow's final climb even tougher. Yes, even tougher, and let's see tomorrow. Thank you very much, Maximilian. Bueno, gaur egin beharreko egin du, Maximilian Schachmannek denetik egin du, sufritu egin du, gorriak ikusi ditu, atzetik aurrerako egin behar izan du, ailegatu da, lasaitu hartua izango zen, aurreko egin bat egin duela ikustean, zer da, eta gero joere egin du. Arroxa Marfil jotzen iruditu zaio, kasu horretan zera jetxita ez, larraiztik amezketara egin eta geldialdia ikusi eta zer eta bera hasi da jotzen, baina gero erantzun egin du, eta erantzunez behin eta bitan, izan diren mugimendu guztietan erantzun du, erantzuteko ahalmena izan du, eta berak ere esan du, azken igoera horretan oso gustora, oso ondo ikusi duela bere burua, bihartik aurrera ez dakiela nola erantzungo duen, baina gaur egin den etaparekin gustora zoratzen Maximilian Schachmann. Eta gustora egotekoa da. Ikusi dugu nola sufritu duen etapa hasieratik eta bueno, etapak izan duen joa eta gero, bueno, ez du Fermin esan bezala bertsoak ere atea dizkiogu, amezketan jo duenean, eta baina, bueno, egoera oso aproposa berak bilatu du, eta ongi bilatu dio. Bai. Etapa egin du eta merezita izango da podiumean laster Maximilian Schachmann orain beste talde batoa helmugaratzera. Pelotoia txikituta baitator talde honetan. Etorriko dira Pello Bilbao eta Jon Izagirre. Ez dugu haien berri izan, haien berri Santagedan gora izan dugu azkenekoz, geratu eginda bat zein bestea, eta geroztik atzerapen handiarekin zirela bai, jakin dugu, eta esan bezala oraintxe beste multzo handi bat helmugaratzera doa. Etapa ikusi dugu, etapa gero aztertuko dugu, etapan izan diren uneak ikusi eta gertatua juzkatuko dugu, epaituko dugu, etapan UAEk karta guztia mai gainean jarri ditu, baina ez dakit gustora geratuko ziren izan den emaitzarekin. Azkenerako jokatuko dute, Fermin.
uste dut bihar zuhurrago jokatuko dutela. Gaur egia esan apustu serio egin dute, eta dena alde egin dute. Uste dut egin duten txirrindularitza proposamena benetan bikaina izan dela, lasterketa eurek mugitu dute, gidoia eurek idatzi dute, baina gero azken unean kukuak oker jo die. Eta ez dute galera handirik izan, baina uste dut nahi ez zituzten albiste batzuk ikusi dituztela. Aste bateko, Schachmannek izan duen defensa eta eman duen maila. Hori ere uste dut albiste pozgarria dela, beste gizon bat sartu daitekelako. Nik ez duen esperantzari, baina gaur izan duen portara eta eman duen maila emanez gero, urrengo etapetan ere benetan ondo ibil daiteke. Eta gero bestalde ikusi da, Lipowitz berare edozeinen mailan dagoela, eta Red Bull taldeak ere sekulako lotura lana egin duela, oso ataka estuan egon den arren. Erlojupekoan ondo ibili zirenak, ondo, erlojupekoan ondo ibili etzen Enric Mas ere ondo gaur. Azterketa eguna baitzuen Enric Mas berak ere, mentxe duzu, Alex Aranburu azken metroak egiten, haze errematea ematen duen etapari Alex Aranburuk. Lazkaomendin behera utzi ditu denak atzean, ordurako Almeida aurretik zen, Almeidarekin bat egin du, biak elkarlanean senpereraino ondo konpondu dira, biribilgunean alde banatatik hartu dute, eskubitik Alex Aranburuk, ezkerretik Almeidak, eta hori ari omen dira aztertzen, epaileak, Barnelina zari dira esaten epaileak, irudiak eta ikusten ari direla, arautegiera... Den horregatik aipatu dugu, Fermin. Epaile batek bidalitako mezua izan da, gaur behar bada, etapa arriskuen egon zitekela edo gutxienez eztabaidatzen ari zirela. Ez genuen geneukan euforia horretan ere inolako pitxarkada urotzik bota nahi, baina aztertzen ari dira, oraindik podiumare arrazoi horregatik ez dut egin, eta segurazki hor, Grupamak edo beste norbaitek elegiteren bat jarri ezkero behintzat, irudiak aztertu egin behar dituzte. Baina izugarrizko kontraesana dago eta erabakitzen oso zaila. Batetik, liburu ofizialak jartzen du eta biribilguneak garbi ageri da, eskuinaldetik marra gorria. Eta aldiz, gero, txirrindulariak ailegatu direnean, antolakuntza jarritako bikideak eta señalizazioak ezkerretik bidaltzen zituen. Beraz, ze irizpide erabili behar dute? Errepideak agintzen zuena, edo liburu ofizialak erakusten duena. Hortxe irudia, begira, hauxe da. Alex Aranburu eskubitik eta Almeida ezkerretik, eta hor metrotxo batzuk hartu ditu. Alex Aranburuk. Ja, ze epai ematen duten? Ez dakiz emango duten, baina, bueno, nik nire iritzia Hau da. Neure iritzia badut eta ez dut inungo dudarik. Liburu ofizialean eskuinetik jartzen badu, txirrindulariak obligazioa du bere lasterketako ibilbidea jakiteko. Liburuak eskuinetik jartzen badu, eskuinetik da. Naiz eta gero, egia dena da, kontraesan izugarria dagoela, baina bat egonda txirrindulari bat, Alex Aranburu eskuinetik hartu duena, besteak ezkerretik joan dira, Ikusiko dugu, eta jarraituko dugu. Etapak eman duena, hemen setean, orain, arte labur bat, eta erara gara berriz ere zuekin, ia podiuma, beste elkarrizketa batzuk, eta ze erabakitzen duten epaileek. Alex Aranburuk irabazi du etapa, berraztertzen ari dira, ze epai ematen diguten. Eta Alex Aranburuk abiatu du orain esprinta, Quentin Hermes gurpilean duela, Alex Aranburuk lehenagoziko Hemen gaude behasainen Alex Aranburuk irabazi du etapa, epaileak oraindik elkarrekin bilduta daude, laster izango dugu epaiaren berri. Bitartean, hemen jarraituko dugu, Alfontxo Arroyo ere gerturatu zaigu. Alfontxo, etapa handia ikusi dugu. Niretzat azken urteetako etaparik zoragarriena. Hor dago handia jo du, UAEk. Eta, ez zaio ongiegi atera. Hasieratik hartu agintea makila, hautsi egin du lasterketa, hor dago jo du, nire ustez, eta, irabaztera atera dira, ez dute irabazi, baina, erakutsi dute talde moduan, oso indartsu daudela, eta Almeida naiz eta makal aritu den momentu batzutan, erakutsi du, amor ez duela ematen, ondo dagoela, eta, favorito handia dela itzuleo irabazteko. Almeida favorito da itzule irabazteko, eta Schachman ere esango nuke gorka atzo baino hautagaiago dela une honetan itzulia irabazteko. Zertxo bai gehiago, galdu ez zer egin duena irabazi egin du.
Bai, hala da, eta egia esan etapa erdian ez nuke esango hori, eta hasi aurretik ere neure dudak banituen, baina, bueno, egia da, gero, izugarrizko etapa egin duela, amaieran, eta hortzak erakutsi ditu, eta hozkaka aritu da gainera, eta bueno, itxura oso sendoarekin, eta, bueno, ikusiko dugu, hurrengo egunetan ze jokabide duen. Eta etapa gutxi duen beste titular bat nolabait esatearen, Xavier, Pello Bilbaok eta Jon Izagirrek kito esan dutela. Bata larun baten erori zen, Pello atzo erori zen, eta erorikoek euren ondorioak ekarri dizkiete. Osasunez ez daude ondo. Gorputza minduta dute, eta ezin dute beraien euneko eman. Txapeldun handiak dira, itzulian daude, hemen sasoian egoteko lan izugarri egiten dute. Askotan ezin dugu sinestu egin txirrendulari bat lasterketara eta berezik helburu duen lasterketa batetara aurkezten denean zen olako lana dagoen, zen olako sufrimentua eta ahalegina dauden atzetik, eta horregatik ez zait iruditzen azken hitza emana izango dutenik. Baina orain, egin behar duten hori ez dago soilik beraien esku. Behar bada, hasierako iesaldietan eta sartzen da ahaleginduko dira, baina euneko egunean egon gabe hain ibilbide gaiztoan, ezingo dute, lehen izan zezaketen bezalako protagonismorik izan. Itzaten behar dizut. Etapa, kendu egin diote etapa Alex Aranbururi. Deskalifikatu egin dute Alex Aranburu. Gregoarrentzat horren bestez etapa. Romain Gregoar, frantziarrarentzat izango da behasaingo etapa. Ara, zertan geratu den gure poza. Epaileek kendu egin diote etapa garaipena Alex Aranbururi, aipatutako biribilgunean, eskubitik sartu delako, ezkerretik beharrean. Hori izan da epaileen erabakia. Zer esango dugu gorka? Epaiek agintzen dutela eta hala esan dute, baina, bueno, ni ez nago ados. Beldurra handiz aipatu dugu. Euforia bete-betean geunden. Euskal txirrendulari baten sekulako etapa garaipena ospatzen. Baina albistetxo jakin dugu eta badazpada mai gainean jarri dugu, inori, poz hori lapurtzeko asmorik gabe. Baina azkenean begira eta bigarren nork egin duen ere horri ere erreparatu diot. Frantziarrak horrelako kontuetan nahiko zirikatzaileak izaten dira. Eta lehen ere talde frantziarrek antzeko egoeretan elegiteak eta protestak eta egin izan dituzte, eta Romain Gregoaren taldeak uste dut elegite aurkeztuko zuela eta horregatik horri izango zela eztabaida. Baina hemen berriro diogu sekulako kontraesana dago. Errepide liburua erreferentziatzat hartuta Alex Aranburuk arrazoi du. Errepideak gero nola seinalizatuta zegoen, behar bada ez du izango. Baina errepide liburua da ofiziala, eta txirrindulariak errepidez nahasten direnean, ibilbidez nahasten direnean, beti aipatu izan da txirrindulariak ibilbidea ezagutu egin behar duela. Niretzat erabat ilogikoa da. Ez da logikoa Lituaniatik ona etorritako txirrindulari batek biribilgune horren berri zehatzari izatea. Baina tira, ilogikoa izan da, eta txirrindulariak zigortu izan dituzte. Ibilbidea ezagutu ez dutenean. Alex Aranburuk esan lezake, nik ibilbidea ezagutzen nuen. Biribilgunetan, liburuak hartzen du eskuinetik hartu behar dela. Handik hartu dut. Ze argumentu dago horri kontra egiteko. Deskalifikazio mingarria behasainan itzuliko hirugarren etapa honetan Alex Aranburu helmugaratu da. Etapa garaile bezala eta zer da eta epailek kendu egin diote. Garaipena eta Romain Gregoar, franses deileko gizona izango da, honen beste, aurreneko postuan azalduko dena. Inigo Lasa lankidea entzuten ari bada. Inigo epaileren batekin edo hitz egitea, nonbait ez da entzuten ari Inigo Lasa, epaileren baten hitza jasotzea egokia izango litzateke. Ze lehen etxi duten. Egia esan, hori erabakitzen den furgoneta, bar gela, ez daukagu aparte. Hortxe aurrean daukagu nazioarteko txirrendularitza elkargoaren furgoneta horretan daude hainbat eta hainbat monitore, eta hortxe hartu dute erabakia. Bien bitartean podiumeko irudiak, gorputzaile geratu zaigu, Alfonso. Bai, hauxe daba aurkia eta ifrentzua. Eskasa gainera, Bata bestearen ondoren etortzea. Bai, lasterketa bikaina egin du Alex Aranburuk, dena bikaina egin du, eta erabakiarekin bat ez gatozen arren, onartu egin behar da, epaileek hartutako erabakia, baina benetan urrotza da, eroritakoa buru gainera. Eta, ia,
arantza ukentzeko aukera duen Alex Aranburuk datozen egunetan batez ere Gernikan berarentzat oso aproposa delako Gernikako ailegara hori. Bueno, irabazteko prest dagoela, irabazteko gorputzaldia duela, irabazteko sasoian ailegatu dela itzulira hori, gaur erakutsi du, gaur bezalako etapa batean aurrean ibiltzeko gai izan bada, ondorengo etapetan ere bat ere baldin bada, hor izango da, garaipenaren jokoan beste behin, Alex Aranburu hori bai, Gorka, bat ere mesaderik ez du ingo, gaurko kolpe honek psikologikoki, ondorengo etapetan bat ere mesaderik ez. Ez, hori egia da. Guri ere ez digu egin, pentsa berari ez. Eta, bueno, Alfontxoko aipatu bezala Gernika ere hor dago. Eta berarentzat ere, bueno, amaiera egokia da. Eta nik uste arrabiarekin egongo da eta bueno, saiatuko da nik uste. Orain horren hemen deskalifikazioa, buruz ari naiz, aspaldi izan zen, Xabier, baina buru freskoago daukazu eta esprint batean, Freirek Luis Leon Sánchezen bizkarra ikutu zuelako, Zalian edo Balmasedan zen. Hor nun bai zen eta Gabatziri bantzioten. Hori da, Francesco Gabatziri. Egia da aurten, arautegiarekin oso zorroz jokatzen ari direla. Lehen aipatu dugu, dozena bat txirrendulari txartel hori atera dietela eta Alex Aranburu berari atzo. Eta egia da aldi berean, aurtengo esprintetan gutxinez, 8-9 kasutan, Corbin Strong eta beste hainbat txirrendulari, Caden Grossi ere bai, deskalifikazioak izan direla, bigarren edo hirugarren postuan sailkatu eta mugimendu baldarren bat egiteagatik kaleratu izan dituztela. Egia da, arautegiari inoiz baino zorrotzago erreparatzen diotela, baina bestalde esan nahi dut eta ez nahi sartuko, hau futbolean bezala penalti izan den edo ez. Hitz eta pitza aritzeak orain ez du ezertarako balio. Erabaki hartuta dago, baina bai eskatuko nioke nazioarteko txirrendularitza elkargoari, beti irizpide berarekin ibiltzea. Esate baterako, errepidez kanpo ibiltzea, bidegorrietan eta bar debekatuta dago. Arautegian argi eta garbi. Aurreko igandean Flandriako turra ikustea besterik ez dago, zenbat txirrendulari ibili ziren ertzetatik pelotoian aurrera egin nahirik. Eta haietako bat eta irudietan garbi ikusi zen Matthew Van Der Poel bera izan zen. Eta ez zuten kaleratu, eta ez dute kaleratuko eta eztabaidarik ez da izan. Beraz, arautegia zorrotz bai, baina uste dut, beti. Bai, hori da, eta, bueno, zu Xabier lehen esan duzu, nola aplikatzen den arautegia, baina, bueno, kasu honetan Alexekin horrela izan da, baina bestelakoak ere egoten dira, eta halakoetan epaiek segituan esaten dute. Ez, zure obligazioa bete beharra ibilbidea jakitea da, eta ibilbidea... Alexek bazekien? Bai, bueno, guk hemen daukagu liburua eta ibilbidea liburuan agertzen da. Eta, bueno, haizu, batzuetan hori esaten dute eta orain gertatu denarekin ematen du bestelakoa dela, ez dakit, kontraesan izugarria dago eta horre, ez dakit. Ez dakit, Bingen Fernandez eta Gorka Gerrika goiti eta konturatuko ziren, baina Guaino Bizkarroak ere badira, baina liburu hartu ezkero, eta epaile bati erakutsi ezkero, eta liburuan garbi ikusten da eskuinetik markauta zegoela biribilgune hori, ni harritu egingo nintzateke norbaitek horren kontra ze argudia aurkezten duen jakiteak gustatuko litzaidake. Bueno, hori eskuan, helegitea jartzeko moduan dira, Kofidiseko arduradunak. Bien bitartean, Romain Gregoire, garaile, iaz Amore Bitatxanon irabazitzen, Romain Gregoirek. Gazeinen etapa Gregoaren txat. Ala erabakita. Eta sailkapen nagusian, Schachmann lehen baino sendoago. Bigarrena, 4 segundora. Ez da diferentzia. Ez da aldea, baina aipagarria da, egin duena gorantza egin duela Schachmannek. Gora edo, bueno, ongi eutxi dio, ongi eutxi dio. Eta Lazkao mendin oldarkor, eta bueno, nik uste dut denok ere harrituta utzi gaituela hor, Lazkao mendin, eta, bueno, kontuan hartzeko da hori ere. Hor mendiko liderrari gara ikusten, Romain Gregoire daukagu, Inigo Lasaren mikrofonoan, beraz. Zer dioen Romain Gregoire frantzerrak, Frances deia Grupamako
gizonarentzat izan baita behasengo etapa ibilian. Roman, une étape très dure. Ouais, une étape de fou. On savait que les débuts d'étape étaient durs, mais c'est les coureurs qui font la course et aujourd'hui on l'a rendu encore plus dur. Ça roulait à fond toute la journée. Heureusement, la fin d'étape était un peu moins dure, si j'ose dire. Il n'y avait que, entre guillemets, ces deux ascensions très raides. Entre, il y avait un petit peu de vallée pour souffler. Mais ouais, on est tous morts ce soir. Dites-nous comment avez-vous les derniers kilomètres? Ouais, je viens de revoir les images. Je sais pas quelle va être la décision du jury. Après, c'est difficile, ma situation est difficile parce que pour moi j'ai fait deuxième, j'ai pas pu lever les bras, j'ai pas pu gagner. Donc je sais pas ce que va décider le jury. En tout cas, ouais, c'est pas une vraie victoire si jamais je gagne. Et si je fais deux, bah, c'est très frustrant. Les parcours très similaires comme les classiques de Ardennes. Ouais, c'est des parcours qui me conviennent très bien avec des petites bosses comme ça, très raides, où ça monte sur le punch. Donc ouais, j'ai raté ma chance. Et demain, un autre jour difficile. Ouais, demain une autre journée qui peut peut-être nous convenir, mais je crois que la dernière ascension est encore plus dure, un peu plus longue. Donc ça sera pas facile de passer, on verra demain. Merci beaucoup. Beno, irabazi egin du, baina ez, berarentzat ere ez da garaipen gozoa, esan du epaileek, ala erabaki dute, nonbait ez du egin beharko bidea egin Alex Aranburuk, eta epaileek diote nik irabazi dudala, eta ni pozik irabazi dudalako, baina ez dago esan beharrik. Modu horretan irabaztea ez da bat ere gustagarria, naiz eta gero hor geratzen den garaipena palmaresean, baina ez da gustagarria, beste bati garaipena kendu diotela eman badizute zuri garaipena da, baina zerbait falta zaio garaipen horri. Etaparen gogortasunara aipatu du, zenbat sufritu duen, bazekiela, sufritu beharreko etapa zuela, baina aukerak ere izan zitezkela sinistuta zegoela, eta hala egin duela etapa, eta taldekide batzuk ere lan bikaina egin diotela, eta igora tente horietan, azkenerako uste baino hobeto moldatuta, lortu duela Beasainen, bigarren postuan bukatzea eta gero epailen erabakiz, garaile bezala geratzea aurreneko postu horretan, Romain Gregoire, uste dut beste taldekide baten elkarrizketa ere prest duela, Inigo Lasak, Brino Armirel taldekide ez, Brino Armirelen izan zuen taldekide, orain Decathlon taldean da, eguneko iesaldian bakarrik, zenbait kilometro zibili den, frantziarraren hitzak entzungo ditu segidan. Bruno, congratulations pour les maillots. Une journée très difficile et tout. Oui, une journée très difficile. Voilà, c'est parti très vite. J'ai essayé d'échapper. Bon, malheureusement, voilà, j'ai eu 1 minute et j'étais tout seul, donc c'était compliqué. Bon, j'ai essayé de rouler vraiment fort, mais ouais, c'était une journée très difficile avec la chaleur aussi. Il a quand même fait chaud, donc ouais, mais c'était un beau parcours. Les parcours comme les classiques des Ardennes. Oui, c'est un parcours. Bon, après, ça monte un peu plus longtemps quand même, mais c'est vrai que c'est raide comme ça. Donc voilà, pour les coureurs qui vont faire les Ardennaises, c'est une bonne préparation. Et demain, une autre journée très difficile. Comment? Une autre journée très difficile demain. Oui, les autres journées sont très difficiles aussi, donc voilà, on verra ce que ça donne, mais bon, on va essayer de récupérer déjà. Merci. Merci à vous. Romain, finalement, tu as gagné. Quel est ton avis à la décision? Ouais, je sais pas quoi en penser, honnêtement, c'est un sentiment très bizarre parce que j'ai pas l'impression d'avoir gagné parce que j'ai pas levé les bras, quelqu'un a franchi la ligne avant moi. Après, les commissaires ont fait leur job, je pense qu'ils ont jugé qu'il avait pris l'avantage grâce à ce rond-point, ce qui je pense est vrai, hein, je sais pas si... Ouais, c'est comme ça en tout cas, je prends ce qu'il y a à prendre, ça reste une victoire, donc je vais être content. Merci. Bueno, lehen ere entzun dugu, Romain Gregoire. Epaileek erabaki dute, esan du lehen ere, argi eta garbi. Berak ez daukala horretan zer ikusirik, epaileek ala ikusi badute, berak onartzea besterik ezin duela egin. Garaipen hotza. Bai, hotza. Garaipenak beti dira gustagarriak, baina era honetan lortutako garaipenak... Bai. Gerora hor geratzen dira palmaresean. Gerora jendea ahaztu egiten da. Baina ez, Alex Aranburuk izan duen poza etapa irabazita,
Ikusi dugu, Romain Gregoarrek berak inolaz ere zuela. Esaten ari garen adibidea atzo izan genuen atzoko protagonistarekin, Egoi Martinezekin. Turrean, ofizialki, Pelitzotiri mendiko sariek kendu zioten eta Egoi Martinezena da. Baina Egoi Martinezi ez zioten saririk eman eta protagonista berak esan zuen. Hor grazia, Parisera ailegatutakoan elastikoa edo, han Eliseo zelaietan podiunean zer horri izatea da. Beraz uste dut, gaur batetik, Alex Aranbururi garaipen zinez gozagarri bat eta handi bat kendu egin diote, eta Romain Gregoarrek garaipen hau ez du inoiz, seguraski, bere sentituko. Distirarik gabeko garaipena izango da bere palmaresia. Esan duguna ordea, elegiteren batez harritu izatea Cofidisen aldetik, denboraldian zehar olako kasuak gehiago izan dira, iazko Danimarkako txapelketako errojupekoan saltzen antzeko zerbait gertatu, Alfontxo? Han errepidetik kanpora Jules Jensen edo ez dakit... Bareinen ibilitzen... Eskimos ezen? Bai, eta bestea Pietersen. Izan liteke. Bareinen ibilitakoa. Kontua da aurrena bat eman ziotela eta gaur egun Eskilmosek darama Danimarkako txapeldunaren mailota errojupekoetan. Hori da. Gaurkoan barkatu idazu, arautegiari begiratu ezkero beste orain arte aipatu ez dugun beste puntu bat egon daiteke. Zuzendarien bileran zer esan duten. Lehen aipatu dugu kontraesan handia zegoela. Liburu ofizialak diona eta gero errepidean antolakuntzak nola seinalizatu duen. Gaur goizean deskuidoan, zuzendariaren bileran izan baldin bada, eta hori, ohartarazpen hori egin baldin badute, alegia, antolakuntzak edo epailekin erabakiren bat hartu baldin badute, eta lehenetsi baldin badute, errepideak erakusten zuena, eta gaitzetsi baldin badute, liburuak erakusten zuena, behar bada orduan bai grupamak arrazoia izan dezake. Baldin eta hori gertatu baldin bada, ez dakigu. Beraz, gako hori era aipatu behar da. Zuzendarien bileran, ze argibide eman duten gaurko azken kilometroan zegoen, biribilgune horren gainea. Ez dakigu, esan dugu lehen ere Inigo Lasak epaileren baten hitz egiteko aukera izango balu, ona izango litzateke. Ja, ze lehenetsi duten, zergatik, eta bar... Oraindik eztabaidan ari dira. Oraindik eztabaidan. Parez pare daukagu. Begibistan dauzkagu eta han daude, bilduta daude, eta han segitzen dute hitz eta pitz. Baina, bueno, etapa oraingoz behintzat Gregoarrentzat da. Esan dugu, Cofidis seguruenik elegitea jarriko du. Deskuidoan, Xabier Usabiak esan duena... Gerturatu, Xabier, gerturatu. Xabier Usabiaga epailen bilera horretara gerturatuko da, ja zerbait argirik ekartzen digun, Xabierak aipatu du, agian izan litekela, eta hala da, goizeko bileran, hori erabaki izana, naiz eta liburuan eskubitik markatuta egon, eskubi hori itxi eta ezkerretik sartu beharko zutela agian esan dute. Behar bada, bai, ez dakigu, baina bueno, horre... Gorka eta bingen ikusten ditugu, paiekin, ez da behidan dabiltza, eta ez dakit, ez daude Gorka eta binger oso lagunkari ez dara, eta ikusten da zerbait badabiltzala, eta arrazoi guztiarekin esango nuke. Hemen txegeratu gara, aho zabalik, ze esan ez dakigula behasainen Alex Aranbururen garaipenarekin pozikaragarria izan dugu, eta pozaren ondoren etorri da kolpea, deskalifikatu egin baitute ezkiotarra, Xabier Usabiaga korrika eta presak gerturatu da berriz ere bere lekura, eta Xabier zerbait argi jakin alduzu? Eztabaida dago, han aurrean daude alde batetik, Gorka Gerrikagoitia eta Bingen Fernandez, Cofidis taldeko zuzendariak, Koldo Fernandez de Larrea, txirrendulariaren bitartekaria, eta Javier Riaño antolakuntzako kidea. Txirrendulari edo zuzendariek esaten dutena da, ezin diotela garaipena kendu, eta hain justu ere, beraien argumentua da guk hemen eman duguna. Liburuak dioela eskuinetik pasa zitekela, eta nik aipatu dudan, baldin eta zuzendarien bileran, beste ohartarazpenen bat egin baldin badute horrek galera zizakela, ez dutela egin. Gaur goizean ez da zuzendarien bilerarik izan, horren bestez, beraiek eusten diote, ibilbide ofizialak erakusten duena hobetsi behar dela, eta horregatik horretan oinarrituta ezin diotela garaipenik kendu, sutan daude biztan denez. Ez da harritzekoa eta, Bingen Fernandez gerturatuko da, gure set honetara, aldarte ederren etorriko da, bermeotarra, ez da harritzekoa eta. Bueno, hori da gerturatzen, hause ustekabeko etapa maiera Gorka, hause festa,
Odola berotzen hasi zaigu hasi garenean retransmisioan eta odola amaituta ez, berotuta amaitu dugu retransmisioa. Beno, Bingen, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Arratsaldeon. Zamiko da. Giro ederra dago, Bingen. Zer diozu, zer mozko gorputzaldia geratu zaizue gertatutakoa gertatuta? Txarra. Osta, ikusten zu liburuan ipintzen dauela, azkeneko rotonda hori hartu behar dela eskumako partetik, hartu dugu eskumako partetik, ez dakit azkeneko momentuko ez dakit zer, baten bat badagoen bertan, markatzen ez dakit nik zelako izan dan, baina, bueno, azkenian, zereri egiten diozu kasu, liburuari da Biblia. Epaile zer diote, liburuan eskubitik jarrita baldin badago ze arrazoi dute esateko? Ez daukate arrazoirik, esaten du sartu dela rotondara eta hartu dagoela leku laburrena eta besteak hartu dutela eskerreko aldetik. Orduan, hor egon dela geziak egon dira eskerretara, baina geziak, hor rotonda zan, eskumako partetik hartzeko liburuan ikusten da moduan, ikusten da. Sabi, gure badozun ikusi, beste baten ikusten da, bat harina, atzeko, beste, hemen. Hemen ikusten da. Bai. Hemen argi eta garbi ezakit gure kamerek erakutsi dezaketen, baina hemen, justu azkeneko kilometroren barruan, biribilgunea garbi ikusten da, eta arrasto gorria eskuinaldetik dago. Hortxe ikusten duzu, begiramen atzarekin seinalizatuko dut. Hor eskuinaldean, marra gorria eskuinetik eta Alex Aramburuk hortik hartu du, beste txirrendulariek biribilgunearen ezkerraldetik hartu dute. Baina ikusten duzu, liburu ofizialak dio, eskuinetik hartu behar dela, argi eta garbi. Nik galderatxo badu Bingen, badakizue nor jarri duen elegitea zerbait? Ez dakit, ez dut esango nik ikusi ditut batzuk etortzen hortik, ezin dut zer esan, ez dakit nor izan da, baina, bueno, seguruna zozer izan dela, eta ikusiko dugu, nor izan da, izan badan baten bat, baina, bueno, gauzie da, nik uste dut dana dela Alexek etapa hau irabaziko zuela, ezkerretik hartzea edo eskumatik hartzea berdin zan, nik uste dut ikusi duguna zelan zerrez heldu dan azkeneko metrotara, ez da esan 10 zentimetroko gauza bat, ikusi dugu, ospatu egin du, beraren denbora hartu du, eta berana izan da, rotonda eskumako partetik, ezkerreko partetik edo erditik hartuta, berana zan etapa. Orduan, zetako egiten dugu hau, azkenean da, topatie dana tiki topatia puntu guztiz, baina bera izan da indartsuena eta berana etapa. Horen zer egin behar duzu, Bingen? Egin dugu berba komisarekin. Berba egiteaz gainera? Berba egin edo, apur bat berotu egin gara bertan, normala dalez, ikusten dugunez ez da arrazoirik, guk gauzak ondo egin ditugu, Alexek gauzak ondo egin ditu, pasatu dana, baina, gure partetik ondo egin dugu. Irabazi dugu, eta gure duguna da, eurek esatia, irabazi egin dugula, eta listo. Sinatzea bertan, ospatzea, eta listo. Eta hori da nahi duguna. Uste dut gaur ez zela izango ia, ze Gregoari etapa garaile bezala, geratzen zaizuen bidea, hori, elegitea aurkeztea izango da, eta ze bide egiten duen? Bai, baina, ia honezkero baina, ia festa ondatu dute? Guztiz ondatu dute, Alexe azerretu egin da, azerre gauz, nik usteo jente pilu dagoela azerre, eta ez dako bururik esankarik, ez dako, ikusi hor. Liburuak esaten duena. Hori da. Ze bestela zer egingo dugu, batek pentsatzen baduen, elmuga aldatuko dugu eta ipiniko dugu, ez dakit, behazainen ez dugu markinan ipiniko dugu elmuga, zer egingo dugu, markinan amaitu etapa, liburuak esaten duena jarraitu egin behar da. Nik olako egoerak ikusi izan ditugu, Bingen, historian zehar, eta olako egoeratan normalean epaileek zer diote. Denen gainetik liburua dagoela, ezta? Hori bilidira. Kasu honetan ez? Kasu honetan ez. Egon dira ikusten, arauak irakurtzen, iPadekin, ikusten hau bestia,
ez dakenik, normalien liburua da, beti, liburuak esaten duena liburua da. Txirrendularia nahastu izan den kasuetan beti liburu aipatu izan dute. Zenbat aldiz entzun dugu txirrendulariak ibilbidea ezagutu behar du. Hemen dago ibilbidea, liburu ofizialean. Txirrendulariak honi erreparatzen dio. Alex Aranburuk hemen idatzita eta argazkietan dagoen egin du. Beraz, hori izan dugu, ze argumentu dago horri aurre egiteko? Ez zaigu bat bururatzen. Ez dago argumentorik. Ez dakinik zelako argumentu, ez dakit zer esaten den. Ni, Gorka justo ni baino harinago heldu da bertara. Orduan ja argudioa egonda ja apur bat hasita, heldu naiz azkeneko momentuan. Eta argudioa ez dakit zer esaten duten. Ez dakit, hemendik aurrera liburuak ez baduen balio, gure duguna egingo dugu eta listo. Arauak idatzita dago, pasatuko ditugu arauak eta bakotxak egingo dago nahi duena. Zenbat arau hausten dira, lehen aipatu dut, aurreko igandean ere Flandreko turrean zenbat txirrendulari ibili ziren errepide bazterretan bidegorritatik aurrera egiten. Zenbat txirrendulari joaten dira askotan autoaren atzetik, batzuk 2 kilometro, beste batzuk 5, beste batzuk 10, beste batzuk denbora gehiago gutxiago. Beti ez dute irizpide berbera erabiltzen eta nik uste dut jendeak merezi duela eta txirrendulariek eta taldeek merezi dutela beti irizpide berarekin erabiltzeak. Zuek gauzak garbi edukitzea zer egin dezakezuen eta zerrez. Eske hori da, askotan oso frustrantie da, egiten dugu ahalduguk eta hobiena, oso zaila da irabaztea, hemen gaude, etxian gaude, eta gainera, etxian Euskaldun batek irabaztie eta ikustie hori pasau dela, esan dugu. Eta izan den etapa izan da. Lehiatu den bezala lehiatu eta gero. Bai. Ingen bihar ere egunak argituko du, aurrera egin beharrean zarete, nola edo ala, Alex sasoiko dago, ez dakit, zerbait hildu beharko jozue, kolpe honi buelta emateko, horrein bakit, bero zaude, sutan zaude, elegitea jartzeko aukera izango duzu, seguruenik, egia da, gero azken epaia hemendik hilabetera edo, zentzu handirik ez du, baina ez da besterik. Ez dako balio berdina. Nik uste dute podiunera zoazinean, gainera hemen etxian berak, Alex ez? Alex eta geu, ikusten duzu hori podiunera zoaz, ospatu egiten duzu, eta orain, bihar be badatu zen, edo hurrengoko egunien badatu zen, esateko irabazi egin duzula. Ez. Azkenin bakarrik izango da papelan, irabazi edo bigarren, edo zer egin duzun. Baina ez dako balio berdina. Kolpea, esan dugu, pozez zoratzen, ospatu dugu bere garaipena, bere ailegaera, eta zer da, eta minutu gutxira, denok ere jota utzi gaitu, erabakiak. Baina esan dagoa, bingen, aurrera begira jarri behar dugu, eta Alex sasoiko dago, eta ondo dago, eta etapa politak dauzka, psikologikoki honek eragina izango du, bihartik aurrera, baina zuek duzu ardura. Nik uste dute onartu egin behar dugula, onartu edo ez dakit nik onartu, baina barruratu, pasadana, nik uste dute gaur oso azer gaude. Bai. Eta ez dakit nik... Eta ez da harritzekoa. Eta uste dut ez dugula asimiletako hau. Eta bihar, ilusia galdu dugu. Ez que nik zelako ilusiakin urtengo gara bihar, ez? Ingen, zuzar hartzaina. Eta zuk piztu behar duzu berriz ere ilusioa, eta zuk motibatu behar dituzu. Eta bereziki Alex, erakutsi baitu irabazteko hankak dauzkala aurten itzulian. Eta aukerak izango ditu, ondo dela aukerak izango ditu. Baina, ez da erresa. Bai. Horrein momentu, dakagun aserre hau, ulertzekoa? Gogorra da. Ulertzekoa da. Nire esan dakoa, bihar egunak argituko du, honi buelta eman, jarri aurrera begira eta beste alegin batean murgildu behar duzu denok. Eskertzen dizugu, ona inguratu izana naiz eta arrazoi negargarri honengatik izan den bingen. Animo, zorterik honena bihartik aurrera eta alegin gara buelta moten, baina bueno. Eta motikoaren animatu. Animatzeko modu bankatu dauzka orain eta. Eskerrik asko, segi ondo. Kolpea izan da, kolpea deno jaso dugu eta pentsa, taldean nola jasoko zuten kolpea, batetik berak, Alexek berak egin duen etapa, izan den etapa irabazi eta gero minutu gutxira deskalifikatu egin dutela entzun duenean,
eta taldeko arduradunak. Cofidis gainera garaipen premia larria dauka, eta zer da, itzulian eta Alexek etxean etapa irabazi eta danbatekoa. Esan nahi handiko garaipena zen, ez da edozen garaipen. Gulturrean da, Alex Aranburu etxean da, Cofidis daukan premiarekin puntu sorta ikeragarria lortuko zuen, izugarrizko motivazio eta segurtasun emango zion taldeari, horrelako garaipenek askotan talde bat itxura aldatu egiten dute, eta uste dut horren guztiaren premian dagoela, eta ea orain Bingenek eta Gorka Gerrikagoitiak hausnartzen duten, barneratzen duten, eta bihar berriro ere gaur izan dugun eguzki zoragarri honen printzak ikusten dituzten, eta ez orain dauden nolabait zulo beltz horretan jarraitzen duten, ea hortik ateratzen diren. Alfonso, zer esango dugu guk? Guk, zer esango dugu? Zer gehiago esango dugu, Fermin? Ez dago, zer esango? Egia, Bingenek dion egia da, liburu bat baldin badago, bai. Zertarako balio orain liburuak, erabaki hau hartuta. Oran bihar beste batek beste erabaki bat hartu dezake. Ez dakit. Esan duguna ordea, aurrera begira jartzea beste aukerarik ez dago. Ulertzekoa da, Bingen eta Cofidisko gainerako taldekiden aztoramendua, serrea, amorrazioa ulertzekoa da, eta demora beharko dute gainera barneratzeko, baina lasterketa jarraitu egiten du Gorka eta bihar beste aukera bat izan dezake Alexek. Hori pentsatu behar dute. Bai, noski jarraitu egiten du eta bueno, nik bi aukera ikusten dizkiot. Oraindik, Eibarkoa ez nuke Alexen ezagugarri jarriko, baina, beste bi badaude hor. Ikusi du, izugarrizko hanka dituela, sasoitxu dago, prestakuntza bikain heldu da, anaia eta biak teiden egon dira, Tirreno amaitu zuten, Tirreno amaitu orduko urrengo egunean teidera joan ziren, Lizarrako lasterketa baino egun balenago heldu ziren ona, eta buru belarri egon dira prestatzen hau, eta ikusten dugu, ze sasoiakin heldu den Alex, eta aukerak hor ditu, eta baliatu egin behar ditu. Konturatu altzaet, Euskaldunek zenolako etapa izan duten, ibilian bateko saikapen nagusiko biak desagertu dira, Pello eta Jon, gero zer da, eta Alex Aranbururen garaipenarekin ahaztu zaizkigu guripenak, eta gero etorri da Alexen. Eguna biribila, usaiak. Bai, esan. Erabat biribila. Hotz gaude, eta... Baina aurrera begira jarri behar dugu geuk ere. Ez daukagu besterik, bihar Markina Semengo etapa, hemendik abiatuko da etapa, behasaindik. Biharko etapa ere gora beratxoa da, 7 mendateko etapa. Biharko mendatea ordea matxaria da. Izua matxariatik gora igo behar dute, eta matxariako igoera horretan gu Txomin Juaristirekin elkartu ginen. Baina, hau igon aurretik kilometro asko dukeuz mendate barik, peloto izot uste ona apurtutu helduko banik, eta hemen txizengo di, diferentziak. Ikusten da modun bideztue, oso importanti izango da nun kolokaute sartu, atzin sartu ezkero ja aurrera pasatako asti handirik ez daudelako, eta hause igon. Eta, aurreko gunetik gatoz, ja etorriko nekiaz, ja egun batzu gatoz, karrerakin. Aurreko guneko nekik eta honek portukingo da esan diferentzia, hemen asko ikusiko gu. Niri neuri olako aldapa gogorrak eta eskatez guztetan, bada jentia ez, guztetako na, jente txikisai eta pixo bitxi edun jentiai, bai guztetako, baina kanpotik guztau itzen da ez, olako aldapa gogorrak, bideztuk, honen hona, bideztuk izen eran saletasunan, berotasunek eixe igertzen dela, hori asko eskertzen da, eta ikuskizune izango da seguru. Ezautzik asko itzen dau, nik batez bajadi zautzot, igot egun legotik asko ez dut igon, eskakuz guztetan olako bidik eta. Nik entrenau plato txikise berrogeik eta pino handixe 38ko esaitxot, nik pentsat olako igoera baterako nahiko dela, egun iziar ez da olako igoera gehixabez, olako izango da ondoko honeti, ze bajatu eta meta ja ez da ezer, ez da izango astiripez ez da egongo ekipoiko lan antolatze hobenik, eta talde txiki bat etzen bada, azkenengo Etxebarren edo kilometro batzutan faltan erason bat egon eskero, dudak egon eskero eta pertsona bat heldurik bakarrik, talde txiki bat, iesaldixe, bateaki. Batek daki, ze izango dugun bihar, etapa maiera polita, etxera arriskutsua, bizia, eta zuzenean Markina Semengo
helmugarekin egingo dute topo. 7 mendatzeko etapa, Xabier, esan behar da bestalde, gaurko etapa gogorraren ondorengo biharamuna izango dutela bihar ibilbide gora beratxoa, Matxariatik gora erakutsi dugu, Txomin Juariz dizenolako gogortasuna dagoen, alegia, laugarren eguna izango dela eta hori hanketan daramatela. Eta gaurko nekearen zama somatuko dute. Uste dute egunero ezin dutela gaur bezalako suarekin ibili eta bihar, egia esan gaurko etapa berak erakutsi digu iragarpenak bete-betean asmatzea oso zaila dela, baina bihar esango nuke, sailkapen nagusiari begira dauden gizonak behintzat, azken kilometroak bitartean lasaiantzean ibiliko direla. Akaso hasieratik eta iesaldi izango da, baina ez zait iruditzen, ez horren beste talde, ez horren beste txirrindulari, hasieratik gaurko borroka mugilduko direnik. Eta uste dut biharko gakua, Matxariatik gorako Izuako igoera eta gero Markinara bidean dagoen jaitsiera izango direla. Labur, Gorka, Matxariako igoeraz, zuk esango zenuke, Txominek esan digu oso gutxitan igo izan duela. Gogorregia dela zaizkiola horrelako malkarra gustatzen zuk? Oso gogorra da, gaurko gaintzako igo dutenaren oso antzekoa da, apur bat luzeagoa esango nuke, baina, lehen orain dela gutxi esan dut, Alexeri adibidez orain Alexekin buru-belarri gabiltzala, bera ere bihar gai ikusten dut Matxaria pasa dauzkan hankarekin eta garaipena lortzeko. Bihar jetxiera, aipatu du, jetxierari gara aipatzen, Markina Semina bidean, jetxiera garrantzitsua baitute eta Xabier Usabiak ere bere xehetasun teknikoetan biharko etaparen inguruan jetxiera azpimarratu ditu. Markina Xemengo etapan, Izuak nola ez, sekulako garrantzi izango du. Baina ez soilik igoera, baita jaitsierak ere. Jaitsiera oso sigisagatsua da, eta horren beste teknika ona izatea ezinbestekoa izango da. Ikus dezagun ze alde dagoen horrelako bihurguneak ondo edo gaizki hartuta. Bihurgune itxi hauek ondo hartzeko, errepidearen zabal-zabaletik ekin behar dio txirrendulariak. Bihurgunearen begininera ailegatutakoan barrenetik pasa eta gero ahalik eta gehien zabaldu. Errepide bazterreko belarrak orraztu egin behar dira. Hori da modurik labur, azkar eta seguruena. Aldi zabal-zabaletik egiten ez baldin bazaio, txirrendularia konturatuko da, bihurgunearen erdira ailegatutakoan gehiegi etzan beharko duela eta horren bestez erortzeko arriskua askoz ere handiagoa da. Horixe gertatu zitzaion esate baterako Tadej Pogačarri Estrada Bianchen munduko txapelduna berak onartutuen legez. Beraz, Markina Xemengo etapa honetan ez dezagun gutxietxi Izuako jaitsiera sigisagatsuak izango duen garrantzia. Jetxiera horretan Enrik Masbera ere Euskal Herriko itzulian erori zen eta sailkapen nagusian jokoz kanpo utzi zuen gainera, erorikoak. Alfonso, biharko etapari begira, ze apostu daukazu? Nik liderraren aldeko apustu egiten du, Schachmannen alde. No, gaur Schachmannen erakutsi dituen kartak, onak izan direla ikusita. Bai. Schachmann, Gorkazuk zer diozu? Nik Alexera muru. Usabiagak zer dio? Jo Almeida. Ara? Bakoitzak bat, oso ondo. Hemen geratu dira. Apuntatuta, zuen apostuak. Lehiaketaren berrire eman behar dizuegu. Gaur galdetu dugu, hemen erlojupekoa 2013ko itzulian zeinek irabazi zuen lehiaketan parte hartzeko IT.usataria, QR kodea erabil dezakezue, Instagrameko kontua ere bai. Usabeak hemen zabalduta dukan maillot beltz dotore hau dago zozketan. Eta hau esan da, uste dut esan beharrekoak esan ditugula, Gorkari eskerrak eman behar dizkiogu. Arratsalde polita eskaini digu, Gorkak, lehen polita eskaintzen zizkigun bizikleta gainean, eta gaur aldamenean jarrita izan dugu. Gozatu dugu, baina gozamenarekin gero etorri dena ez da bat ere gustagarri izan, Gorka, baina guk itxaropena ez dugu galduko, Alexekin, ez? Ez da galdu behar. Esan berri dut, sasoitxu dago, erakutsi du, gaur egin duena egiteko sasoian egomarzara, puntu-puntuan, horrela heldu da, itzulira, eta bihar beste aukera badu, eta etzi beste bat. Eta azalduko zaigu. Alexe gainera Markina inguruiek ondo ezagutzen ditu. Gorka, bizikleta hartzeko asmorik, oraingoz ez, ala? Oraingoz ez. Bizikleta utzi behartzen duela jakin genuenean, pentsatu genen ziklokrosean edo, zalean borratu izan zinen zeure garaian, eta jarraituko otezu, baina ez, asmorik ez daukazu. Basegi bizitzen, ondo bizitzen, bizitzaz gozatzen, eta ziklismoaz, bide bat ez, Gorka. Izan ondo eta beste bat arte.
Eskerrik asko zuei. Alfontxo eta Xavier, zuei bihar arte, eta Jaun Andreok, zuei ere bihar arte ondo garela bihar. Markina Semenen egingo dugu bat lasterketarekin arratsaldeko 3 inguruan, ordura arte. Izan ondo, arratsaldeon.